guztioi. Buenas tardes. Muchas gracias por asistir a esta sesión plenaria. Celebramos el pleno del mes de marzo y, en primer lugar, me gustaría dar las gracias a los representantes de los ciudadanos y ciudadanas, a los técnicos municipales y también a los representantes y a quienes están siguiendo este pleno desde casa. Es el primer pleno de primavera y es también uno de los últimos de este ciclo político. Como sabemos, tendremos plenos hasta junio y en verano, si no hubiera imprevistos, en principio no celebraríamos plenos. Y en febrero tuvimos un rifirrafe con las preguntas y las intervenciones y me ha parecido interesante recordar cuáles son los aspectos básicos del funcionamiento de los plenos y, a la vista de los incidentes del anterior pleno, creo que sería interesante recordar qué es lo que dice el reglamento general acerca de la celebración de los plenos y por eso le pido a Gorka Artikulazioa eta hori irakurtzea zinegotzi guztiok argi izan dezagun. Mesedez, Gorka, irakurtzerik izango zenuke? Arratsaldean. Irakurriko izuet reglamentoaren 84. artikuluak adierazten duna, gaztelaniaz esangoet, irakurrikoet ez dut itzulpenik topatu, eta ez naiz sartu itzultzen. Txoine, segundo bat. Laurogeita hamalaugarren artikuluak honela dio. Lehenengo puntuan, si se promueve debate, las intervenciones serán ordenadas por el alcalde o presidente conforme a las siguientes reglas. A. Solo podrá hacerse uso de la palabra previa autorización del alcalde o presidente. B. El debate se iniciará con una exposición y justificación de la propuesta a cargo de algún miembro de la comisión informativa que la hubiera dictaminado o, en los demás casos, de alguno de los miembros de la corporación que suscriban la proposición o moción en nombre propio o del colectivo u órgano municipal proponente de la misma. C. A continuación, los diversos grupos consumirán un primer turno. El alcalde o presidente velará para que todas las intervenciones tengan una duración igual. D. Quien se considere aludido por una intervención podrá solicitar del alcalde o presidente que se conceda un turno por alusiones que será breve y conciso. E. Si los solicitara algún grupo, se procederá a un segundo turno. Consumido este, el alcalde o presidente puede dar por terminada la discusión, que se cerrará con una intervención del ponente en la que brevemente ratificará o modificará su propuesta. No se admitirán otras interrupciones que las del presidente para llamar al orden o a la cuestión debatida. Eta bigarren párrafoan esaten du, los miembros de la corporación podrán en cualquier momento del debate pedir la palabra para plantear una cuestión de orden, invocando al efecto la norma cuya aplicación reclama. El presidente resolverá lo que proceda sin que por ese motivo se entable debate alguno. Hor bukatzen da. Eta gero 85. artikuluak esaten du que el alcalde o presidente podrá llamar al orden a cualquier miembro de la corporación que profiera palabras o vierta conceptos ofensivos al decoro de la corporación o de sus miembros, de las instituciones públicas o de cualquier otra persona o entidad, produzca interrupciones o de cualquier otra forma altere el orden de las sesiones,
C. Pretenda hacer uso de la palabra sin que le haya sido concedida o una vez que le haya sido retirada. Bucaerán esaten dut tras tres llamadas al orden en la sesión, con advertencia en la segunda de las consecuencias de una tercera llamada, el presidente podrá ordenarle que abandone el local en que se está celebrando la reunión, adoptando las medidas que considere oportunas para hacer efectiva la expulsión. Eskerrik asko, espero dut denok arautegia ezagututa, gure jardunean modu batean hartzea auskeniko batean ari ginena baino, eta ez gaitezen sartu diskutitzen nola hartu ditugun hitzartzea eta gozako izu denok argi behar dugula udal batearen claro cuál es el funcionamiento habitual. Etorri dira falta ziren edotok ziren zinegotzi parece que ya están aquí los y las concejales que faltaban por llegar, creo que falta una persona por apuntar, Gorka. Sí, parece podemos comenzar ya con el orden del día. Tenemos 7 puntos. Jorratzeko eta lehenengoa 2024ko abenduaren 19 eta 2025ko urtarrilaren 10 guretako irakurketa eta onarpenari dagokiona da. Ez dakit norbait zerbait esateko daukan akta hori buruz. Onartu eman ditzakegu, beraz. Biak onartzat emango ditugu, eta pasako gara bigarren puntura. Bigarren puntua 2024ko aurrekontuaren likidazioaren onarpen dekretuaren berri ematea da. Eta hemen aipatu nahi nuke 2024ko ekitaldi kontablea itxita, aurrekontuaren likidazioaren onarpen dekretua sinuela martxoaren 13an. Udalkide guztiok jaso duten dekretuaz gain, kontu hartzaile jaunaren finantza kontroltena eta finantza kontrol iraunkorraren txostena ere helaraz zaizue. Hauetatik zenbait datu aipatzearen esango du urte hasierako aurrikuspena 29 milioi eurokoa zela, sarrera eta gastu egokionean. Ondoren 5 milioi euroko kreditu egin ziren eta 7,6 milioi euroko kreditu gehigarriak ere onartu ziren. Denetara ia 40 milioi euroko betiko aurrekontua izan genuen. Horietatik 13 milioi altxortegi finantzatzea aurreikusita zegoelarik. Urtea itxitakoan onartutako obligazioak 28 milioi euroko izan dira, eta eskubide onartuak berriz 28 milioi eurokoak. Aurreko urtearekin alderatuta, 1,2 milioi euroko igoera izan dugu obligazioetan, eta milioi erdi euroko igoera onartutako eskubideetan. Aurrekontuaren emaitzari dagokionean, 24ko ekitaldiko aurrekontu emaitza -529.000 eurokoa izan da, eta aurreko ekitaldietik eratorritako aurrekontu emaitza aldiz -906.000 eurokoa. Hau da, aurreko ekitaldietik jaso genituen eskubideak eta ordaintzeko genituen obligazioei dagokien eta ekitaldi honetan tramitatu diren operazioen emaitza -906.000 eurokoa izan da. Honela, urteko aurrekontu emaitza 935.000 eurokoa izan da. Baina emaitza honi ere doikuntzak egin behar zaizkio. Zan ere, besteak beste, ekitaldian zehar, gastu horretarako, diruzaintzarako, gerakinekin barkantzatu dira, hainbat gastu. Markatu bat, blokeatu zaiteta gailua. Esaten nuen bezala,
zenbait gastu finantzatu dira diruzaintzako gerakinarekin, eta doikuntza horiek eginda aurrekontuaren emaitza doitua 6,9 milioi eurokoa izan da. Diruzaintzarako gerakinari dagokionean, diruzaintzako gerakin gordina ia 71 milioi eurokoa izan da, aurreko urtearekin alderatuta ia milioi bat euro murriztu delarik, eta horietatik 58 milioi euro jasotzen dira gastu horretarako altxorterik gerakin bezala. Dekretu honetaz aparte, aipamen txiki bat egin nuke. 2024ko udalaren ohiko sarrerak, hau da, kontabilitateko lehenengo kapitulutik bosgarren kapitulurartekoak 27,7 milioi euro izan dira. Eta ohiko gastuak, hau da, lehenengo kapitulutik laugarren kapitulurakoak 22,9 milioi eurokoak izan dira. Honela, aurrezki garbia positiboa izan da. Honek ematen du 4,6 milioi euroko kopuru bat izan dezakegula inbertsioetarako. Baina 2024 urtean 5,3 milioi euroko inbertsio kopurua gauzatu da. Bukatzeko, kontu hartzaia jaunaren txostenetan ikusi ditzakegun ondorio nagusiak irakurri nahi nituzke. Gastuen egoera horriaren gauzatzen maila handia edo oso handia izan da, kreditu arrunten kasuan. Kapital kredituen maila berriz txikiagoa. Diru sarreren aizpen maila oso handia da, sarrera arrunten kasuan. Diru sarreren ikaritzaren egunekoa oso ona bada ere, aitortutako sarrerekiko korrantzasa ez da hain ona. Aurreko ekitaldiei dagokionez, itxitako ekitaldietako gastuak osorik ordaindu diren bitartean, sarrerei dagozkienak hasierako sarreren ehuneko 34 kobratzeko utzi dute. 2024an aitortutako obligazioetatik 6 milioi euro diruzaintzako gerakinetatik finantzatu dira. Udalmaian ez da betetzen aurrekontuasun helburua. Hau da, finantzaketa beharra dago. Hau 2024an aitortutako bete beharrengatik sortzen da. Baina, behar horiek diruzaintzako gerakinaren finantzatuta egon dira. Finantza jasangarritasunaren helburua bete egin da. Hondarribiko udalak ez baitu zorrik. Eta gastu arauari dagokionean, udalak gainditu egin du ehuneko 2,6ko gastuan handitzeko ezarrita geneukan muga. Azken puntu bezala, hornitzaileei ordaintzeko epe muga 30 egunetik beherakoa izan da, beraz, baldintza hori ere bete egiten dugu. Takit zalantzarik edo galderarik badagoen. Bai, Maria? Eskerrik asko. Bueno, guk zalantza edo galderak orain egin dezune azalpenarekin ez ditugu, egia da oso azalpen teknikoa egin dezula edo dekretuaren irakurpena edo zenbakien irakurpena, baina azkeneko egunetan bai ikusi dugu zure hitzetan 10 egun horrelako zerbait eta baita ere Abotsan Itzudal taldearen hainbat interpretazio eta bai gustatuko litzaidake hoien inguruan azalpen batzuk eskatzea edo gutxienez gauzak argitzea. Egia da likidazio dekretua oso teknikoa dela, baina gero balio duenak da bakoitzak herritarrei zer transmititu nahi diegun dekretu edo kontu hauekin eta uste dut joku arauak berdinak izan barutela denentzat. Eta detaile konkretu batera joango naiz. Duela 2 urte, gai honen inguruan hitz egin genuen, eta ni hor nintzen, zu hor zinen Igor, eta nik egin nuen irakurketa izan da, aurten, Abotsan Itzek egin duen irakurketa, hau da, 80% ejekutatu egin dela aurrekontuarena. Guk duela 2 urte esan genuen 100% gauzatu zela, ze hasierako aurrekontuarekin kontutan hartuta gastuak berdinak izan ziren. Eta nik hori esan nuenean
oposizioan zinetela esan zenuten, 2022ko aurrekontua ez da 100% bete. Nik uste dut akats bat litzatekela esatea 2022ko aurrekontua 100% bete dela, inondik inora ere. Orduan nik ez dut interpretaziorik egingo, baina bai eskatu nahi dut denok gure komunikazioan joku arau berdinekin komunikatzea, ze guk ez bagenuen 100% ejekutatu, pentsatzen dut orain, azkeneko urtean abotxanitzek ez duela 180 ejekutatu. Bai, txostenean argia azaltzen da, kontu hartzaileak egin duen txostenean 178 izan dela exekuzioa, maila ona da, ez dugu ezetz esango, baina uste dut denok joku berdinekin planteatu behar ditugula gure komunikazioak. Gero beste puntu batekin ados edo gustatzen zaigu pertsonalean dauden 8 milioi eta piko ia guztiak gastatzea, oso emaitza positiboa da, baina hori ere ez da 2 egunetan sortzen den prozesu baten emaitza, aspalditik sortu den prozesu baten aspalditik, edo duela urte batzuk ja martxan jarri den prozesu baten emaitza da ere bai, eta uste dut hori aipatzeko modua dela. Duela urte batzuk arazo handiak zeuden kontratazioan, pertsonal mailan gauzak aurrera ateratzeko, orain arrastasun gehiago daude, malgutasun gehiago dago legearen aldetik, eta horrek badauka bere irudia gastu horietan. Gero, beste gauza asko nituen, baina uste duten nola zure azalpena teknikoa izan den, eta likidazioaren zenbaki gordinak aipatu egin diran, ez naiz hartuko urtean zehar egin ez diren proiektuekin, hori beste modu batean komunikatuko dugu guk ere bai. Mila esker. Eskerrik asko beste hitzartzerik. Bai, Josu? Arratsaldeon. Leches. Bueno, yo creo que pixa bat hitza hartu nahi dut, normalian hartzen dut kontabilizazioa agertzen danean, baina ja gauden debate batean, hoben abintzate ya gertu du, por parte del gobierno ya se ha presentado, el equipo de gobierno ya ha hecho una valoración, me refiero en la prensa y a nivel público ya ha hecho una valoración de unos porcentajes. Primero decir lo siguiente, nosotros cuando hicimos este presupuesto, de alguna forma presentamos una serie de cuestiones en el cual, por nuestra parte, hubo una modificación de crédito de 2.600.000, una aportación en cuanto al presupuesto de 8.911.000, de los cuales, una parte se aceptó en ese presupuesto, pero hay unas cuestiones que de alguna forma en este presupuesto no se aceptaron, como era el tema de ayuda a familias, ayudas a lo que es el tema de alquileres, etcétera, etcétera. Pero en cualquier caso, me quiero meter un poco en principio con las declaraciones que se hicieron por parte, en este caso, del equipo de gobierno, en el cual, según la prensa, pues de alguna forma se cumplimentó en el 90%. Yo creo que esas cosas hay que ser, serios, en el sentido de que en este presupuesto no se ha ejecutado el 90%. En todo caso, son cantidades importantes, pero si nosotros nos vamos al tema del informe por parte de la intervención, nos encontramos con que se ha ejecutado, es decir, que los presupuestos definitivos fueron de 41 millones, no de 29, porque 29 es la inicial y luego hay una modificación, como siempre se ha hecho, 29 son 41, y de los 41, pues obligaciones reconocidas son 28.494, que es el 67%. Es decir, ese es el escenario real del presupuesto, del juego presupuestario del 2024. Esa es la realidad y no es el 90%. Es el tal. Es una cantidad importante, pero hay que decir lo que es ese. Y de ese mismo ejercicio, si vamos a las inversiones reales, es el 45%. Y eso es lo que de alguna forma nos manifiesta y nos aparece aquí. Siguiendo con el tema, es verdad que en el tema del capítulo de gastos, de alguna forma se ha gastado, es decir, se ha presupuestado y ha habido un gasto importante, en el cual aparece la cifra de 8 millones, es el 96%. De la masa salarial del año anterior se ha visto que en vez del 2,5 de subida de masa salarial es el 9,23. Esto lo dejo ahí para otro debate en todo caso, pero lo dejo ahí.
Sobre el tema de las inversiones reales, vuelvo a decir que de 11 millones es el 66, el 45%. Y luego, si nos remitimos, por ejemplo, a la incorporación de créditos, de alguna forma lo que sí aparece es que en la incorporación de créditos lo que es la capacidad crediticia de incorporación es de 7 millones, en este caso, os voy a decir, 7.748.000, de los cuales, de esos 7 millones, una parte de ellos, hay un decreto por parte tuya en el cual ya se meten los 4 millones para el ejercicio siguiente, que es, o sea, hay una modificación. Entonces, te quiero decir que estas son un poco las cifras reales, las cuestiones que de alguna forma están ahí. Es verdad que luego el informe es un informe exhaustivo por parte de la intervención en el cual habla del déficit y tal. Pero bueno, yo creo que yendo a las cifras, estas son la parte, por ejemplo, del presupuesto, que es la parte importante. Pero yo creo que, para mí, eso está muy bien. Yo creo que el presupuesto, hay unas cantidades en el cual se ha ejecutado el 60 y pico por ciento, no el 90%, de las inversiones el 40 y pico por ciento. Parte de ellos van a entrar en lo que es la aplicación del año 2025 con una ampliación de la modificación. Pero, de alguna forma, para mí, en ese sentido, quiero decir que lo importante de lo que es este escenario es un poco también en este tema del gasto, qué es lo que se ha gastado. Y, por ejemplo, en el tema, por ejemplo, de emergencia social, que había un presupuesto de 275, se han gastado 222. Y, por ejemplo, el tema de la ayuda de pobreza energética de 40.000 que habíamos presupuestado, se han gastado 11.000. Y, por ejemplo, de lo que es la ayuda a familias, que se habían presupuestado 40.000, se han gastado 6.000. Y así, sucesivamente, ese es el presupuesto real en cuanto a la aplicación, en cuanto al tema del ayuntamiento. A mí esas cifras son las que me preocupan. Es decir, que de esos 13 millones, en este caso son 13 millones que se han quedado de alguna forma sin ejecutar, entre la diferencia de los 41, los 28, los 13 millones, pues de alguna forma hay esas partidas y hay otras muchas más. Y eso es lo que a mí me preocupa. Es decir, el tema del presupuesto está ahí. Pero quiero deciros un poco es que en esa no ejecución de presupuesto hay cantidades, conceptos, que de alguna forma son para alquileres, etcétera, etcétera, no se han cumplido. Y este es un poco lo que quiero decir. Yo creo, me quedo ahí. Besterik? Bai, Garaba? Bai, arratsaldeon guztioi, guk gure aldetik aipatu nahiko genukena, pixka bat Josuk aipatzen zuen arira, batzutan ez baldin bada exekutatu da ez dalako eskaerarik egon, ez delako gauzatu, eta agian beste batzutan egia da zailtasunak egon direlako. Baina nik portzentaietaz aparte, beste kontu bat jarri nahiko nuke mai gainean, eta zenbakien dantza baino da gauzatu diren proiektu horien helburua. Zen norabidean inbertitu diran euroak gure herrian eta 180, 177, bakoitzak egingo du nahi duen datuarena, baina argi dago 2024ean egindako eta aurrera emandako proiektuekin, Hondarribia azken finean sozialagoa, euskaldunagoa, zainduagoa, bizigarriagoa egiten ari garela, eta onartzeko ere, gauzak ere hobetzeko badaudela, inertzia asko daude eta zuzendu beharrekoak ere, badazpadaiko aurrekontu asko daudelako, eta hortan findu beharra, baina argi dago behintzat inbertitutako bakoitza, bai jundala Hondarribiaren benetako beharren alde. Eskerrik asko. Hemen aipatu diren hainbat gaiekiko zenbait gauza esan nahiko nuke, eta bat egiten dut Garoak aipatzen duenean hobekuntzarako bidea badagoela, eta badago hobekuntzarako bidea, baina hor ezin dugu ahaztu ze hobekuntza eman den azkeneko 2 urteetan. Maria, zuk aipatzen zenuen duela 2 urte nik aipamen bat egin nuela, eta 2022ko ekitaldiaz ari zela ulertzen dut. Behin baino gehiagotan esan zait EAJaren udaltaldearen aldetik atzera ez behiratzeko, aurrera behiratzeko, baina ikusten dut interesa dagoenean atzera behiratzeko ohitura handia duzutela. Eta
2022ko ekitaldi horretan aipatu nun lehenengo aldia zela, ni udal honetan nengoen eskeroztik behintzat, aurrekontua gastu eta sarreretan parekatzea lortu zela, eta horrekin pozik negola asebeteta geundela Abotxanitz udal taldeko ordezkari edo bozera maien itzen horretan, eta neurri batean rekonozimentu bat egin aurkeztu ziren datu haiek azkeneko urteetako onenak zirela. Kontutan hartuta egia da, gaztelu baten erosketa emantzela aurrikusi gabe zegoen eta momentuan erantzun behar izan zitzaion 3 milioi euro terdiko gastu bati aurre eginda lortu zela kontuak parekatzea, baina heldu ginen evoluzio batetatik non gauzatzen maila askoz ere txikiagoa zen, 22an baino, eta gaur egun baino askoz ere txikiagoa zen, emaitzak berak, aipatu dugu, aurrekontuaren emaitza negatiboa dela, hau da, altxortegitik tiratu behar izan dugula. Garai haietan nik udaletxe honetan ezagutu nituen lehenengo urteetan behintzat 22 artekoan, hor zoriondu egin zintuztedan, parekatzeagatik, baino 3 milioi euro terdi eta 5 milioi euro terdiko soberakina gertatzen zen urtetik urtera biltzen zena eta egikaritzen zenaren artean, eta hori zen bereziki kritikatzen nuena, eta, iruditzen zait, azken 2 urte hauetan esfortzu berezi asko egin dela, eta eguneroko lan erraldoiaren ondorio direla aurkeztutako aurrekontuaren betetzen maila horiek. Publikoki ez banago oker, egin den irakurketan 180ko betetzen maila aurrekontuaren hasierako datuekiko zen. Izan ere aurrekontuak ez dire soilik gastua. Aurrekontuak dira diru-sarrerak eta gastuak. Eta diru-sarrerei begirakoan, 100 ia guztia jaso da. 96, ez banago oker, jaso da. Eta horreri begirakoan, uste dut denok partekatuko dugula, aurtengo urtea ere, 24. aurreko ekitaldia, 2024ko urtean, lortu zen diru-sarreretan esfortzu berezi bate eginez, lortu zen diru-sarrerak igotzea naiz eta adibidez Gipuzkoako Foru Funtsatik aurre ikusita zegoena, baina 500.000 euro gutxiago jaso diren, baina diru-sarreretan gorakada bat izan dugu, baina gorakada nabarmenagoa, askoz ere nabarmenagoa da egikaritzan, gastuen egikaritzan, izan ere diru-sarrerak igo, eta hala eta guztiz ere emaitza negatibo bat izan baldin badugu da askoz ere gehiago gastatu dugulako. Eta hori eguneroko esfortzu itzel baten ondorio da. 5,2 milioi euroko inbertsioak egiteko teknikari eta udal ordezkari askok lan asko egin behar izan dute. Izan ere, gogoratuko duzuten bezala, 18tik 22 salbu, gaztelua erosi zena, 3 milioi euro inguruko inbertsiotan, batzutan milioi eurora ere iritsi etzenean, pandemia eta ondorengo urtea ere, milioi eurora iritsi etziren urte horietan, baina, esango dut, eskuzabaltasunez jokatuz, esango dut 3 milioi euroko batazbesteko inbertsioak egite zirela udal honetan, eta orain 5 milioi eurotik gorako inbertsiotan gaude. Eta hori egiteko zuek bakizute zenbateko lana egin behar den. 175 gehiago gastatu da inbertsiotan, hori azkenian da gure udalerriaren hobekuntzetan egiten ditugun saiakerak. Eta, nik desde luego uste dut ikusten dut modu baikorrean aurkeztutako, eta iruditzen zait, ere aipatu dela modu baikorrean ikusten dela udalean ordezkaritza duten udaltalde guztiengatik. Horrekin geratuko naiz.
Alderdi sozialistatik esan denaren aritik, aldiz, baita ere, usten dut, irakurketa baikorra egiten dela, naiz eta hobekuntzarako espazioa badagon adierazten denez, eta EH Bildutik baita ere. Eta adibide bezala aipatu ditu laguntza sozialak bezala jasota dauden ekarpenak edo. Josu, kreditu aldaketetan eta 2025ko aurrekontua egiten ari ginenean, kexatu egin zinen, gastu sozialean jasotako zenbait partida, espreski zenbait partida, eta zuk egiten duzuna askotan izaten da, begiratu soilik interesatzen zaizunari, murrizketa zeudela, eta gastu sozialean haunditu egin da gastua 2024 ekitaldian, badaude partida batzuk puztuta zeudenak eta horrela esplikatu nizun, azkeneko urteetako azterketa eginda errealitatera egokitu genituela diru laguntza hoien diru partidak. Izan ere, jarri ditzakegu 8 milioi euro etxez-etxeko laguntzarako edo energia gastutarako eta erabiltzen baldin badire 8, 10, 12 mila euro, guk posible dugu jarri aurrekontuan nahi den guztia, baina errealitatera egokitu behar dugu. Eta hori da guk dugun erronka, nik dudan erronka bat bada, gure aurrekontuak egiten dugunarekiko alik eta errealitatearekin itxura gehien izan dezatela. Horretan gabiltza eta hobetzeko badaukagu, hobetu da, Espanago oker 19, 20, 21 urteetatik gaur egungo datuetara egikaritzen maila horretan aipatzen zuten 78, ezke uste dut 50 ingurutik genbiltzala, eta 78ra hori da errealitatera parekatzen ari gerela gure aurrekontua. Badaukagula zeregina? Bai. Eta jardungo dugula horretan? Baita ere. Baina hobekuntzarekin geratzen naiz eta zuen hitzak eskertze ditut. Beste txandarik nahi da? Itxoin. Ez, ordena jarraituko dugu, noski. Eskerrik asko. PSeren aldetik? Josu? Bueno, aquí, vale. Simplemente, es verdad que los presupuestos son los presupuestos y la ejecución también es la que es. Son las frases que suele utilizar Rajoy en este caso, ¿no? Pero dicho esto, un poquito de, ¿no? Dicho esto, cada uno tiene sus interpretaciones. Yo simplemente voy a que en el tema de la ejecución presupuestaria, analizando, por ejemplo, partida a partida, yo expreso mi preocupación. Mi preocupación es que tú, por ejemplo, coges de los 41 millones, los 28 ejecutados, y la diferencia son 13.475.000, que parte de ellos lo van a modificación, pero ejecución presupuestaria hay una diferencia de 13 millones. Eso es así de claro, que es el 67%. Y en ese paquete hay unas partidas que a mí me preocupan, en el sentido de que no se han ejecutado. Y vuelvo a decir, claro, dices, no, es que en servicios sociales se han gastado, efectivamente, yo no voy a reconocer que en servicios sociales no se ha hecho un esfuerzo. Te lo digo así, sincero. Es decir, el último programa de menores, por ejemplo, todo el tema de cartera y tal, pero hay cosas que de alguna forma están ahí, que no se han ejecutado. Y vuelvo a lo que os he dicho, es decir, 2,75, 2,22, 40, 11, 40, 6. Esas partes me preocupan. E incluso luego, incluso mirando, en programa de intervención de riesgo, 266, se han gastado 77.000. También hay otra partida de 25.000 que se ha gastado 0. Hay una serie de partidas que en esos 13.475.000 en este ejercicio, en el tema social, no se han gastado y en otras muchas cosas. Eso me preocupa. Eso no quiero decir, con eso no quiero echar por la borda el trabajo de lo que es los empleados, de alguna forma los funcionarios, del equipo de gobierno. Yo no estoy diciendo que no, yo creo que se ha hecho un trabajo importante, pero quiero decir que hay una serie de lagunas que están ahí, pero que hay que reconocerlas, que no me vale ir a un 90% y luego ejecutar el 67%. Hay que ser humildes también.
Itzaliko duzu mesez mikrofonoa. Bueno, ez dakit, Etxe Bilduren aldetik, bukatzeko bakarrik esan dut, eta humiltasuna erakutsi dudala, uste dut esan dudanean hobetzeko badaukagula, ez dut uste hemen triunfalista den inolako irakurketarik egin dela, hobetu dela bai, eta hobetzeko badagoela ere bai, eta gizarte arloko partidetan Josuzuk oso ongi dakizun bezala eta hala eskatu izan duzula beti, sartutzen dira partidak inolaz ere ez dadin geratu inor laguntza bat jaso gabe. Orain, ongi dakizun bezala ere administrazio publikoak ez du dirua banatzen horrela, baizik, espediente batzuk izapidetzen dira, eta espediente horiek izapidetzen direnean betekizunak betetzen dituzten guztiei emantzaile laguntza. Guztiei emantzaile laguntza. Orain, partidak espadin badute erakusten berezko beharraren kopurua baizik puztuta baldin badaude, noski ez direla erabiliko. Denei emantzaile laguntza betekizunak betetzen dituztenean. Denei Josu, inorrez da geratu betekizunak beteta dirua jaso gabe ikuspegi sozialeko arloan. Denei jasotze dute, eta zuk ongi dakizu hori horrela dela. Eta uste dut gaiarekin kontu formulazioa izango dugula ekaineko udalbantzan printzipioz, edo hala gustatuko litzaiguke, eta gai honen inguruan berriro jarduteko aukera eukiko dugula kontuen formulazioa egiten dugun udalbatza horretan. Beraz, pasako gara, ongi iruditzen bazaizue udalbatzako 3. puntura. Eta, 3. puntu honetan jorratuko dugu 2025erako plantilla organiko eta lanpostuen zerrendaren aldaketa onartzeko proposamena. Plantilla organikoan eta lanpostuen zerrendan hainbat aldaketa jasotzearen beharra azaldu da, eta aldaketa hauen inguruko informazio guztia helarazi zaizue zinegotzioi, enpresa komitearekin ere adostu egin da, eta udalkudeaketa batzordean ere eztabaidatu genuen gaia. Hau honela, aipatuko ditut jasotzea proposatzen diren aldaketak. Alde batetik, arkitekto tekniko lanpostu berri bat sortzea dugu helburu. Gure lanpostuen zerrendan 2 arkitektu tekniko plaza genituen, beste arkitektu tekniko bat bagenuen lan programa baten bitartez lanean, eta iruditzen zaigu beharrezkoa dela gure estrukturarentzako 3. arkitektu tekniko lanpostu hori sortzea, eta horrela aldugun azkarren oposaketa deialdia deitzeko saiakera egingo dugu. Bestalde batetik, udaltzaingoko ofizial eta subofizial lanpostuen sarbidea irekitzea proposatzen dugu. Izan ere, ofizial eta subofizial plazak utzi geratuko dira 2025 ekitaldian zehar, bata egonkortze prozesutik beste lanpostu bat hartu duelako, eta bestea aldiz erretiroa hartzeko aurrikuspena duelako 2025 ekitaldian zehar. Eta lehenbailen lanpostu horiek beteak geratzeko, sarbidea arintzea beharrezkoa ikusten dugu, izan ere plaza betetzeko oposaketa bitarteko prozedura egikaritu beharko litzateke, eta horrek badakigu zenbat denbora eskatzen duen, eta lanpostua betetzeko aldiz sarbide hori arintzeko EAEko beste toki administrazio batzuei eta ertzaintzari irekia egongo den izendapen askea prozedura bitartez lanpostuak betetzea ere ahalbidetzea dakar aldaketa honek. Kultura teknikari eta arkitektu tekniko lanpostuak karrerazko funtzionario bitartez betetzea jasoko da hemendik aurrera. Hau egonkortze prozesutik praktikaldia gainditu eta izendapena, karrerazko funtzionario izendapena jaso dute da. Euskaltegiko irakasleak langile laboral finko bezala
eta geldituko dire lanpostuen zerrendan, hauek ere egonkortze prozesutik praktikaldea gainditu eta langile laboral finko izendatuak izan dira. Informari teknikariaren lanpostu eta plaza utxik aitortzea, bakizue, abendu amaieran erretiro hartu zuela informatikari teknikariak, eta gaur egun aldi baterako langile bat kontratatuta daukagu, oposaketa burutu artean, eta azkenik gizarte langile lanpostu baten berariazko osagarria zuzentzea proposatzen da. Hau soldata igoerekin akats tekniko bat egondu zen eta gizarte langile baten berariazko osagarrian etzen igoera hori jaso lanpostuen zerrendan eta horren zuzenketa egitea proposatzen da. Ez dakit zalantzarik edo galderarik baden? Bai, Kalixa? Bai, arratsalde on guztioi. Aipatu duzun bezala aldaketa batzuk ekartzen dire RPT-an, eta, orokorrean guk begi honez ikusten dugu proposatzen diren aldaketak. Azkeneko hilabetetan, urtetan lan asko egiten ari da udaletxe honetan pertsonalaren gaiarekin. Aurreko puntuan aipatu duzuen nola igo den lehenengo kapituloko dirua, horrek nabarmen esaten du pertsonala gehiago dagoela eta beharra badagoela. Baina ofiziala eta ofizial ordeko lanpostu horiekin ez gaude ados proposatzen den LD edo izendapen azke proposamen horrekin. Batzordean jaso genuen gobernu taldearen ekarpena proposamena, nolabait ja zuzenean LD-ko figura hori hartzen zela, eta txalotu eta balorean jarri nahi dugu, orain arte, azkeneko urtetan, ofizial eta ofizial orde egin duten bi langile horien lana eta jarrera. Aipatu duzun bezala, batek ja jubilazioa hartuko du aurten, binon besteak, bigarrenean edo ofizial orde dagona, oraindik geratzen zaizkio urte batzuk, eta pentsatzen dugu beste aukera batzuk agian jorratu beharko zirela edo zitekela, langile horri hainbeste urtetan egindako lan horrekin, aukera izateko edo kasu honetan LD edo izendapen azke sortzen diren bi plaza horiek beteko dire beste pertsona batzuekin. Eta, askotan aipatu da, egonkortze prozesuan, bertako langilei nolabait, altzen zenbaki handiena lortzen bertan geratzeko, eta hala egin da, eta txalotzen dugu egindako lana. Binon, aipatu dudan bi langile hauen izendapen berri horrekin ez gaude ados, eta hori dela eta gure bozka kontra izango dela. Eskerrik asko. Besterik? Bai, Josu? Nik talde komisioan agertu nuen bezala dauzkat nire ikuspegi oso desberdinak. A ver, hay dos cuestiones, ya sé que una de ellas no entra en lo que es el temario, pero ya que estamos en el tema de personal, voy a hacer lo que hice la última vez, que fue el acta del día que no se me ha contestado, que el día 30 hubo una reunión, o sea, el pleno, y hubo una serie de preguntas que no se me ha contestado, pero en cualquier caso voy a empezar. Sobre el tema de la comisión de personal, respecto al tema de la elección de oficial y suboficial, de alguna forma como el criterio de establecer la designación como la libre designación, yo lo manifesté claramente que no estaba de acuerdo. Y hay una frase, es decir, de alguna forma voy a coger lo que tú dijiste en la comisión, incluso en el acta del comité, que es lo mismo que de alguna forma lo dijiste en lo que es en la comisión nuestra. El señor Emparan explica que hasta ahora la forma de previsión de estos puestos era el concurso, pero teniendo en cuenta sus características, su especial responsabilidad, dedicación y la confianza que las autoridades deben de tener sobre ellos, es más adecuado establecer la libre designación como forma de provisión. Son palabras tuyas, dichas, tanto en la comisión de personal como incluso
en la reunión que hubo del acta recogida por parte de consensos. A ver, de alguna forma tú dices que antes se hacía de una forma y que ahora hay que hacer libre designación. Yo creo que esto es un error. Es un error. Es un error importante. Sobre todo en el sentido de que si hemos estado defendiendo permanentemente que cuando se eligen una serie de puestos para el ayuntamiento, en este caso el oficial y suboficial, sean por un concurso, el establecer una especie de, también un concurso, porque luego al final la elección es del alcalde, pues hombre, a mí no me parece procedente. O sea, os lo digo sinceramente, es un sistema en el cual al final, pues bueno, pues no es así. Y ahí no voy a decir más. En ese sentido me parece que es una equivocación. Y segundo, y lo tengo que decir, el pleno del mes de enero yo te emplacé a una serie de cuestiones en el cual, lo dije, que es la elección que se va a hacer por parte de Armaplaza de una persona como administrativo y 2 para, de alguna forma, de visitadores y tal. Y lo dije. Yo en aquel momento no tenía derecho a voto, luego hubo una reunión el jueves, pero claro, por cuestiones médicas no pude asistir, pero en este pleno lo tengo que decir, yo creo que es una equivocación también de alguna forma entrar en ese procedimiento, porque hay unos procedimientos en los cuales que son igualdad, mérito y capacidad que no se cumplen en la elección en Armaplaza de esas 3 personas. No se cumplen, Igor, no se cumplen. Entonces, de alguna forma, por la calle del medio, vamos a hacer una especie de no sé qué, para de alguna forma automáticamente a 3 personas que de alguna forma están en Armaplaza a través de una subcontrata, a través de una subrogación, le vamos a hacer fijos discontinuos por parte de la Fundación. Y la Fundación es un organismo público, porque más del 50% es dinero público. Y creo que hay que respetar los criterios públicos, cosa que no se respeta, no se va a respetar, en el cual vuelvo a decir que es otra equivocación. Y yo no tengo más que decir. Son 2 equivocaciones importantes, porque luego las consecuencias son a más con el resto de los departamentos que a nivel de ayuntamiento habrá que afrontar. Y dicho, otras subcontratas, etcétera, etcétera. En el cual, vuelvo a decir, yo creo que es una equivocación, yo creo que, creo que hay que pensárselo de alguna manera, pero en fin, ese es un poco mi criterio sobre estas 2 cuestiones. Punto. Besterik? Bueno, hemen, entzuten dire gauza batzuk, ez dakit nahitaz esaten diren gaizki edo ez jakintasuna den. Baina, bueno, eskertzen dut behintzat esatea, aktetan berdina jasotzen dela, bai komitearekin eukitzen ditugun negoziaketa mailetan, bai gainerako ordezkariekin izaten ditugun batzordeetan eta bai hemen bertan ere gauza berdina esango dut, beti uste dut aurrez juten naizelako eta ongi esplikatzen saiatzen naizelako gauzak. Deigarria egiten zait entzutea alde batetik aipatzea orain dauden pertsona hoiek jarraitu beharko luketela eta beste alde batetik aukera berdintasuna, meritua, gaitasuna aipatzea sabai bezala eta hortik ezin pasa izatea. Orduan, kontrajarriak dauden mezuak entzuten ditut eta orduan ez dakit nola kokatu ez sartzagatik Josu Armaplazako fundazioko gauzak orain batean hemen astea ez zaizula erantzun zerbaiti aipatu duzu ez dakit zertaz ari zaren, zeren beti erantzuten dizugu egiten dizkiguzun galdera guztiei. Begira, lehen aipatu dut sarbidea erresteko aukera baliatzen ari ginela lehen lanpostu horiek beteta eukitzeko. Lanpostu horiek betetzeko prozedura bat egingo da. Eta orain arte, ez dakit nola izendatu ziren ofizial eta subofiziala, Kalixa zu jakingo zuni baino, hobeto baina oposaketa lehiak eta bitartez behintzat badakizu ez zirela bete 2 lanpostu horiek. Ez dakit prozedurarik egintzen, ni ez negoen beraien izendapena izan zenean, ez negoen udaletxe honetan,
baina ongi dakizute urte batzuk daramatza zuenek hori lanpostu horiek biek ez zirela bete karrerazko funtzionario bezala, baizik eta ez dakit nola bete zuten. Eta nik ere eskertzen diet egindako lana, noski. Eskertzen diet pila bat egindako lana. Hartu dituztelako ardura batzuk, ez dakit nola izendatuak izan diren, baina hartu zituzten bere garaian ardura batzuk eta ardura horiek bete dituzte. Orain egiten ari garena da, bi lanpostuak utzi geratuko dire, plazak behintzat gure lanpostuen zerrendan baten erretiroagatik, eta subofiziala kasu hontan egonkortze prozesua burututa agente lehenaren plaza hartuko du, orduan nola betetzen ditugu. Eta betetzeko bi lanpostu horiek ofizial eta subofizialarenak egin behar dugu prozedura bat. Eta oposaketa prozedura bat egiteak badakigu guztiok 2 edo 3 urteko prozedura bat daukala, eta ezin dugu bizi Hondarribian, nire ustez, ofizial eta subofizial plazak utxik ditularik. Horregatik, prozedura bat, legezko prozedura bat, beste herri askotan egiten den prozedura bat, bai alderdi sozialistako, bai EAJ-ko agintaritza duten udalek erabiltzen dituzten prozedura legezkoak dire proposatzen ari garenak eta burutzeko asmoa daukaguna. Eta hemen esan da beste pertsona batzuekin betetzea, nik ez dakit momentu honetan zein pertsonek osatuko duten. Bai ezarri dudana da, gustatuko litzaidakela Hondarbikoak izatea, gutxienez emakume bat izatea ofizial edo subofizial bi postu horietan. Horrelako gauza jarritu dut mahai gainean, baina irikiko dugu aukera EAEko beste administrazioetan karrerazko funtzionarioak diren, edo ertzaintzan karrerazko funtzionarioak diren hautagaien artean aurkezteko beraien proposamenak. Eta proposamenak aurkezten dituztenean irizpide batzuk jasoko dira, eta jasoko diren irizpide horien baitan aukeratuko da zeintzuk bete behar duten ofizial eta subofizial plazak. Orduan, gaur ezin da esan orain dagoenak ez duenik beteko. Hau da, betetzen baldin bada, prozedura baten bitartez beteko dela. Hau da, zuzentasunean jokatzera goazela. Eta behin, uste dut hemen baditugula udal honetan beste langile batzuk, Komisión de Servizio edo ez dakit nola esaten den euskeraz, lanean zerbitzu betekizunetan deitzen da, zerbitzu betekizunetan lanean dauden zenbait teknikari baitugu, ala nola idazkaria bera, kontu hartzaile jauna bera ere, eta ohiko prozedurak dira, eta prozedurak betetzen dituzte legean ezarritakoaren arabera, eta horixe bera egitea da proposatzen duguna gaurko aldaketarekin. Baina, ulertzen dut zuei etzaizuela gustatzen, naiz eta zuen alderdiek agintzen duten lekuetan horrelako prozedurak maiztasun eta normaltasun oso erabiltzen dituzten, batzutan iruditzen zait notizio onak direnak, hau da prozedurak, legezkotasunezko prozedurak egitera goazenean aipatzen ditugunean, zuei gaizki iruditzea, onartu beharko dut joku politikotzat, naiz eta nik ere ez dudan oso gustoko. Bai. Eskerrik asko, alkate. Ez dute zer esan legearen kontra doazenik olako erabakiak. Binon nik batzorden ekarri zen duten proposamen hori, eta esan du nire interbentzioan, ea beste aukerak zeuden. Aipatu duzu Komisión de Servicios, badire habilitazioak prozesua egin arte, olako gauzak badire. Eta, guk esaten dugu, kasu honetan, igual beste aukera batzu agian landu dituzue, eta guk ez dakigu. Ni modu baikorrean, lehen esan duzun bezala aurreko puntuan, azalpena alde horretatik egin dut. Eskerrik asko. Bai, Josu? Bai, simplemente a la pregunta que decías que no, en fin, que de alguna forma la pregunta que yo había hecho no habías contestado. Yo simplemente decirte que en el acta que aparece en el mes de mayo, en el mes de enero, digo lo siguiente. Lo que hago plantear es
que de alguna forma ante el tema de dar una plaza no estuviera de más el que hubiera una reunión por parte del ayuntamiento, a un informe por parte del secretario y del interventor que opinaban de esta cuestión. Eso es lo que yo planteé, lo que en cuestiones he planteado y de alguna forma no se me ha respondido. Y en la segunda cuestión, a ver, yo creo que vulgarmente lo que se dice, lo del tema de libre designación es elegir a la persona a dedo. Ese es el resumen. Igor, o sea, no vayamos a otro lado, es a dedo, punto. Bakarrik esango dut, Josu, hori dela alderdi sozialistak beste udal eta beste erakunde publiko askotan erabiltzen duen prozedura bat, ohikoa, zuk ongi dakizun bezala, eta alderdi sozialistak edo EAJak beste erakundetan, edo EH Bilduk beste erakundetan agitzen duen erakunde horietan erabiltzen duten prozeduretako bat erabiltzera goazela. Beste aukerak egon litezkela, teknikoki baloratu dena da, hau dela prozesurik garbiena erakusten duen bide bat. Eta horregatik iritzi diogu politikoki ere bide hau jorratuko dugula. Baina, bueno, 6 aldaketa ziren eta bakarrean zentratu gara. Eta Josu, beti bezala, gai zerrendan planteatzen da gai bat, eta zuk hitz egiten duzu nahi duzun hartaz. Gutxi gora bera lehen aipatu duzun M. Rajoy hori bezala. Beraz, 2025erako plantilla organiko eta lanpostuen zerrendaren aldaketaren proposamena onartzearen aldeko bozkak. Aurkakoak. Beraz, gehiengoz onartua. Laugarren puntuara pasako gara. Laugarren puntuan Darbiko Mendelu auzoa hiri berroneratze integralerako eta birgaltzeko hurbiltasunez kudeatzeko bulego teknikoaren arreta, informazio eta kudeaketa zerbitzuaren kontratazio espedientea onartzeko proposamena da. Puntu honetan eztabaidagai daukaguna duela denbora hitz egiten aritu izan garen Mendelun opengela bat irekitzeko kontratazioa egin nahi da. Zerbitzu hau kontratatzearen helburua auzoaren bizigarritasuna hobetzeko eta bermatzeko neurriak hartzea da. Birgaitze tradizionala zaratago, hiri berroneratzearen helburua ere izango du. Lanketa honek ikuspegi anitza izango du. Izan ere, arlo juridikoa, arkitekturazkoa edo teknikoa eta gizarte ikuspegia ere landuko baititu. Proposatzen den kontratazio honek 2 fase ezberdin bereizten ditu. Alde batetik, azterketa teknikoak egitea, hau da, birgaitzaren programaren irizmena, birgaitze area definitzea, eraikinen etorkizuna zehaztea eta plangintza xehatu bat egitea, eta bestalde batetik, birgaitze programaren gauzatzea bera. Kontratazioari propioki dagokionean esan beharra dago Eusko Jaurlaritzako lurralde plangintza eta etxebizitza sailarekin partekatu egin direla plegu teknikoen baldintzak eta kontratazio prozedura hau prozedura irekiz egingo dela sektore publikoko kontratuen legeak jasotakoaren arabera. Kontratuaren iraupena 3 urtekoa izango da eta 2 urteko luzapena egiteko aukera izango delarik. Urte bat, gehi urte bat. Volumen ekonomikoari dagokionean, ia 960.000 euroko aurre ikuspena dauka. Eta finantzaketa Hondarribiko udalaren eta Eusko Jaurlaritzaren artean partekatua izatea lortu da akordio bitartez. Lehen urteko kostua 266.000 eurokoa izango da,
eta gainerakoetan 224.000 eurokoa izatea aurreikusten da. Azkenik, kontratazio proposamen honi dagozkion hirigintza departamentuko arduradunaren, kontu hartzailearen eta idazkariaren txostenak ere jaso dira. Takit, galerarik, zalantzarik, badagoen? Bai, Gonzalo? Hoy votamos en contra de la contratación de una empresa para la gestión de la OpenGela Mendelu. No porque estemos en contra de la regeneración de Mendelu. Todo lo contrario. Sabemos que es un proyecto necesario y también que los vecinos y vecinas lo esperan. Pero lo que no vamos a hacer es blanquear al gobierno municipal. Este equipo de gobierno, cuando estaba en la oposición, nos acusó durante años de abusar de la subcontratación. Decían que los servicios municipales debían prestarse con personal público, que externalizar era desmantelar lo público, Pero ahora que gobiernan, hace exactamente lo contrario. Y no es la primera vez. Este contrato, por valor de 1 millón de euros, es solo otro ejemplo de falta de su coherencia. Nuestro voto en contra no es un no a la OpenGela, no es un no a Mendelu, es un no a decir una cosa en la oposición y hacer la contraria en gobierno. Un no a un modelo de gestión basada en la contratación y la falta de principios. La regeneración de Mendelu es necesaria, pero también la coherencia política. Y por eso hoy decimos no a este contrato. Eskerrik asko. La regeneración de Mendelu es necesaria, pero también lo es la coherencia política. Además, cada vez que se hace más urgente la creación de una unidad de vivienda con personal propio. Ahora urge atender las necesidades de Mendelu, pero una vez se apruebe el plan general, ¿qué? ¿Cómo? El volumen de trabajo va a aumentar y mucho. En lugar de afrontar este reto con una estructura pública y fuerte, se están poniendo parches con estas contrataciones. Parches. Se contrata una empresa para atender las dudas sobre las respuestas a las alegaciones. Se otorga directamente a dedo a una promotora la construcción de pisos de vivienda oficial, aludiendo a la falta de medios personales en el ayuntamiento. Y ahora esto, 1 millón de euros para contratar a 3 personas que prestan este servicio durante 5 años. La planificación y la coherencia son imprescindibles para una buena gestión municipal. Por eso, hoy decimos sí a la OpenGela, hoy decimos sí a Mendelu y decimos no a este contrato por falta de coherencia política. Muchas gracias. Norbait gehiago? Ez dut farra ikusten, Ez dakit nondik ikusten zuten. Mesedez. Norbait gehiago? Bai, Josu. Bueno, nik kasu honetan aldeko bote izango dut. Yo lo único que... Bueno, el tema de la OpenGela, en todo caso, bueno, es una medida que se ha estado trabajando durante muchísimos años y en este caso, bueno, pues se va a llevar a cabo. Es verdad que hay muchas dudas y el resultado que pueda tener todo esto, pero yo simplemente quiero decir una cosa, y es que, bueno, en el barrio, aparte de la OpenGela, también hay una serie de iniciativas que se están dando en este momento y lo que pido también es que se respeten. Es decir, yo entiendo que de alguna forma por parte del equipo de gobierno hay unos criterios muy concretos, sobre todo con el tema del plan general, pero en medio hay una serie de circunstancias excepcionales, y me refiero a una urbanización que es Mugondo, en el cual llevan ya 2 años con las vallas puestas, llevan 2 años, de alguna forma llevan con un decreto hecho por la alcaldía en el sentido de que hay que hacer una ITE para que puedan de alguna forma poder seguir en esos edificios, y simplemente decir que, bueno, que se tenga en cuenta esta situación. Y yo soy partidario siempre de llegar a acuerdos. Y yo creo que la OpenGela y todas las cuestiones que se vayan a plantear por parte del barrio de Mendelu
se tenga en cuenta la iniciativa de estos vecinos y que no, de alguna forma, pues de alguna forma queramos por nuestros criterios imponer una serie de cuestiones. Espero que las cosas vayan por buen camino y espero que el tema pues se solucione, sobre todo porque llevan ya estos seis grupos mucho tiempo con vallas en una situación precaria, que no saben qué va a pasar porque hay una serie de incertidumbres. Hay unas ITES que de alguna forma están planteadas con unas cantidades importantes y creo que es compatible tanto lo que es la filosofía por parte en este momento que está planteando tanto el plan general como el equipo de gobierno, que se tenga en cuenta esta situación. Besterik? Bai, Garoa. Ni batzutan ez dakit toki berdinan egoten garen. Hartzen dut apunteak azkeneko batzordekoa. Mendelu, Opengela, regenerazio urbano figuran aitzindaria izango da. Gainera azaldu ziguten, euskeraz ez bagenun ondo ulertzen, hiri berroneratzea, regenerazion. Aitzindariak izango gara eta hiru arloko taldea egongo da, juridikoa, arkitektura eta soziala. Eusko Jaurlaritzaren parte hartzea eta Next Generation diru laguntzak tarteko eta atzeratu dena Eusko Jaurlaritzaren ondorioz ezin izan zelako. Orduan, ez dakit, hau igual ez erderaz esango izut, ez? Nola da manzanas traigo edo eske batzutan, egia esan harrituta galditzen naiz. Orduan, Mendelu Opengelari buruz, aitzindaria den lanketa bat egingo da, gure herrian regenerazio oso bat behar duen auzo bat daukagulako, eta hori da, aitzindaria berria ezoikoa diren egoera baten aurrean egiten delako olako kontratazio bat, lankidetzan, erabat ezinbestekoa diran bitartekariekin hartu beharreko erabakiak benetan potoloak, sakonak direlako, eta oso argi ere azaldu zigutelako. Mendelure kasuan ez dela bakarrikan etxe bizitzen envoltorioa aldatzea edo kalderak aldatzea, baizik eta oinarriak daude gaizki, zenbaitetan Mugondoren kasuan bezala. Beraz, planteatzen dena da ea etxe bizitza horiekin zer egin behar den, eta horregatikan alderdi soziala, hiru pertsona hoiez osatutako lantaldea ezinbestekoa da, eta aitzindaria izango da gure herria, sentitzen dut, eta hau esango dugu, gauzak utzi eta utzi egin direlako, pelotak handitzen joan dire, arazoak handitzen joan dire, eta orain aitzindariak izan behar gera ea auzo horrekin zer egin behar dugun. Beraz, gure bozka noski aldeko izango da, ze auzokoek ez dute besterik ulertuko. Eskerrik asko. Koherentzia politikoa izan da aipatu den gai bat, eta ni benetan harrituta nago entzuten ditudan gauza hoiekin. Izan ere, udalbatza honetako bigarren puntuan hitz egiten aritu garenean, pertsonalari buruz aritu gara, pertsonal kostuak, pertsonal kopuru handitzea, aipatu da EAJaren aldetik, nabarmena dela pertsonal gaietan eman den aldaketa, eman den indartzea udaletxe honetan. Eta gero aipatzen da, azpi kontratazioan sakontzen ari garela pertsonal propioan izan beharrean. Eta nun dago koherentzia hor? Udalbatza bertan ordu erdi bat lehenago eta ordu erdi bat beranduago esandakoak guztiz kontrajarriak dira. Guztiz kontrajarriak dira. Eta gogoratu nahi dut, Opengela guztiak iriki direnak Euskal Herrian, Garoak esan duen bezala, Hondarribikoa lehenengo saiakera izango da berroneratzearen ikuspegi batetik, bestetan birgaitze dako Opengelak izan dira, Eusko Jaurlaritzarekin adostasunera iritsita izan da zein eredu plegu tekniko guztiak kostatu zaigu, Kriston pila kostatu zaigu adostasun honetara iristea Eusko Jaurlaritzarekin bateratzea irizpide teknikoak nola izan behar duten. Mendeluri dagokionean bide azpiegiturekin, foru aldundiarekin ere lanketan eramaki ditugu hilabeteak, lortzen ari gara urratsak ematea, finantzaketan
partekatuko ditugu udalak, foru aldundiak, Eusko Jaurlaritzak, partekatuko ditugu gure funtsak Mendelu auzoan bizitza errexago eta bizitza erosoago, egokiago bat izateko helburuan, eta harrigarria iruditzen zait beste erakundeekin elkarlanean lortutako prozedura bide hau adostera iritsi eta udaltalde bat hemen etortzea eta koherentzia faltaz hitz egitea. Benetan, iruditzen zait, lehen aipatu dut ere, berri onak ditugunean, eta hau oso berri on bat da, oso garrantzitsua da Mendelu auzoan behingoz €1.000.000 euroko ekarpena eukiko duen azterketetan udal hau inplikatzea, beste erakunde publikoak ere inplikatu ditugun bezala lortu dugu, hasi dire gauzak mugitzen, eta aurkako bozka bat benetan, bakoitzak jakingo du, nola narrasten ditun notizio onak eta jendearengan iristera saiatzen den gauzak ez direla hain egokiak diruditena bezala, baina hau benetan dela berri on bat, kontratazio on bat, oso on bat dela, eta bakoitzak jakingo du zer bozkatzen duen. Bai, Gonzalo? Argi gelditzeko, gu ez gaude kontra, ez Opengela eta ez Mendelu auzoari. Argi utzi nahi dugu. Eta hala da. Orduan, esan dugu, zergatikan kontra ingo dugu. Opengelaren alde gaude, Mendeluren alde gaude, eta orduan hori argi utzi nahi dut. Ez dakit besterik. Talde bakoitzaren, nik bukatuko dut orduan, aipatuz proposamena mantentzen dugula eta talde bakoitzaren posizioa erakusten dela udalbatzan bozketa bitartez. Eta horregatik, 4. puntua Hondarribiko Mendelu auzoa hiri berroneratze integralerako eta birgaitzeko hurbiltasunez kudeatzeko bulego teknikoaren arreta, informazio eta kudeaketa zerbitzuaren kontratazio espedientea onartzearen aldeko bozkak. Kontrakoak gehiengoz onartua. Bosgarren puntura pasako gera, Hondarribiko Jaizkibelgo pistak eta basobideak kontserbatzeari eta ibilgailu motordunekin erabiltzeari buruzko ordenantzari hasierarako onarpena emateko proposamena. Mesedez Garoa, ingurumen zinegotzi bezala. Eskerrik asko, Igor. Bai, arratsaldeon, gaur honera ekartzen deguna da hasierako onarpena. Hau da, zirriborroaren proposamena, gero badakigulako ere, alegazio epeak irikiko dira eta berriz ere onera ekarri beharko dugula. Aipatu nahiko nuke, edozein ordenantza bezala, bere prozedurarekin jarraitu dugula, aurreti asko kontsulta publikoa izan zen otsailean, eta gero batzordetikan pasa dugula. Eta aipatzeko ere, bi batzordetik pasa dugula, lehenengoan informazioa emateko eta bigarrenean diktaminatzeko. Honi dagokionez eta testu ingurua kontatu nahiko nuke, ordenantzaren araudi xehatuak edo kontatu baino lehen, eta da ordenantza honen zirriborroa gobernu taldeak berriak jaso zula, aurreko legealdian hasi zelako bere lanketarekin. Egia da ere, lehenengo proposamen horrek askoz begirada zabalagoa zaukala, askoz ere gauza gehiago arautu nahi zituela. Gero ere aipatu nahiko nuke, legealdi aldaketarekin ez ditxuk hartu zuela horren ardura, eta gero nere esku etorri dela, eta bitarte horretan aldatu dela bere norabidea. Ordenantza honena eta bereziki aldatu dela aldundiaren irizpide teknikoaren arabera. Gogoratu behar dugula, Jaizkibel mendia gure jabetzakoa dela, baina bere mantenua eta kontserbazioa aldundiari dagokiola. Eta beraz, aurreko lehenengo zirriborro horietan egiten ari ginena, ematen duez, beraien eskuduntzetan sartzen ari ginen, ari zelako ere
ze jarduera burutu altziren eta ez esaten, eta hori ez omen dagokigu guri. Horregaitikan eta honegatikan gaur ekartzen duguna da, azken finean mugikortasuneko ordenantza bat jaizkibelean kokatuta. Eta zergaitikan jaizkibel? Jaizkibel Natura 2000 sareko parte da, baita ere kontserbazio bereziko eremua, eta naizka horrek dagoeneko ematen dion babes maila bat gelditzen da oso modu orokorrean. Lege horiek beti behar dute arau xeatuago bat edo herri mailakoa. Eta jaizkibel azken finean bertan baditugu baso eta bide pistak mantendu behar direnak, bertara sartzeko ezinbestekoa direna, larrialdientzako ere ezinbestekoa direna, edota bertan bizi, edota lurrata daukatenantzat. Zer gertatu zaiguna da, azkeneko urtetan, arau zehatzak ez egotearen ondorioz, bide horietatikan inongo kontroli gabe, motordun ibilgailuak sartzen ari direla, motordun ibilgailua trafiko zuzendaritzaren araudiaren arabera ziklomotorrak ere bertan sartzen dire, eta orduan ikusi deguna da, beharra daukagula, ze pista horietatik zeintzuk pasa daitezken edo ez arautzeko. Hori da ere, ordenantza honen hasieran eta zergaitia azaltzeko daukagun sarreran. Ordenantzak gero berez, azken finean 25 artikulu ditu, 2 azken xedapen eta eraskin bat. Hemen aipatu nahiko nukena da, azken finean antolatzen dela ibilgailu motordunen sarrera. Nortzuk pasa daitezken eta nortzuk ez. Baita ere, naiz eta Jaizkibel mendia izan, bere lehenengo artikuluan esaten da Hondarbilaren jabetzakoa diren lurretan eta udalaren jabetzakoa diren baso eta bideetatik dela. Honek eskatu digula ere inventario bat egitea, plano bat egitea, jakiteko zeintzu diren gure bideak eta zeintzuk ez. Aipatu nahiko nuke ere, bertatik pasatzeko araudi honek jasotzen dula ze baso eta bideetatik pasa gaitezken eta zeintzu diren onartutako aparkalekuak. Eta bertatik baso eta pista bideetatik pasa ahal izateko baimen bat beharko dela. Baimen bat beharko dute, azken finean, larrialdiko zerbitzutakoak eta ez direnak, edota txingudi zerbitzuko mankomunitatekoak ez direnak, edo basozainadiak, beraiek esateko, aurrikusita dago, beraiek inongo baimen zehatzik gabe, bertatikan pasa daitezkela. Baina bestelakoek baimena beharko dira. Eta hemen, aipatu nahiko nukena da, daudela zirriborro honetan, eta aipatu nahi dut, zirriborro honetan eta hasieratikan eta auzoetan eta jendearekin egon garen aipatu dugula, 4 perfil onartzen ditugula, sartu ditugula ordenantza honetan, jakinda, behin betiko ekarriko dugunan, bestelako baimen berezi batzuk ere sartuko ditugula. Baina lehenengo perfilak egiten duen referentzia da, azken finean, baso edo bide pista horietatik jun behar dunak, bere etxea bertan baldin badauka, edo bertan ere lurra baldin badauka, baimena edukiko du. Beste baimen orokorra da, bertan, nekazaritza edo abeltzaintzako lanak eta egiten baldin baditu. Eta hori jasotzen digu 7. artikulua. Eta gero, 11. esaten digu, baimen bereziak eman aldirela. Eta momentu honetan, eta zirriborro honetan, 2 daude baimen berezi bezala katalogatuta. Bada mantentze edo konpontze lanengatikan bertatikan pasa behar baduzu, baso eta pistetatik, eta bigarrena da interes orokorreko jardunak egin behar baldin badira. Adibidez, askotan arantzadi bertan ibiltzen da eta hoientzat baimena izango zen. Ez da aurreikusten momentu honetan bestelako perfilikan. Gero ere, aipatu nahiko genukena da aparkalekuak. Ordenantza honek esaten diguna da, Jaizkibelen non aldugun aparkatu, eta esan bezala plano bat gehitu dugu, plano horretan zehazten da, baina dauzkagu alde batetik Guadalupen Ardela eta Txurtxipin, Paradorean ere bai, gero Gi 3440 eta PK 11tik Biosnarrera doan pistaren lehenengo 200 metroak, eta baita ere, salbuespenez, Guadalupen, gotorleku ondoan ere, bertako kanpan ere aparkatu aldela. Baina, honek zehazten duna da, toki horietan, gehienez, egon daitekela, 2
ondoko 2 egun baino gehiagotan ezingo dela aparkatu. Hau da, 48 orduz nahi dugula. Azken finean hemen, uste dut hemen gauden guztia jabetzen ari gara, Jaizkibel pixka bat kanpi municipal iriki bat eta doakoa bihurtzen ari da, eta horreri mugak jarri nahi dizkiogu. Beraz, aparkalekuak hoie dire, horrek zer esan nahi du? Bide bazterretan eta ez da ere ezin dela aparkatu. Jaizkibelentan 4 aparkaleku hoiek egongo direla. Eta gero, aipatu nahiko nukena da, bukatzeko eta eraskinan dagoenez, azken finean, jabetu gaitezkela oso errez, sartzen garenean pista batean, hortik ezingo genukela sartu, baina badaudela bide batzuk hormigonatuta daudela, baina ere ezingo dela sartu ez badaukagu baimena. Eta aipatu nahiko nituzke, eta hauek zehazten dire ordenantzaren lehenengo eraskinan. Eta esaten du ez, motordunek soilik asfaltatuak eta hormigoizkoa diren bide eta pistetatik zirkulatu ahal izango dute honako bide hauetan izan ezik. Hau da, salbuespena dira, Justiz baserritik Marla eremuraino doan zatia, naiz eta hormigonatuta dagoen, horrezin da pasa ez badaukazu baimenik, antenetarako igoeran ez da ere, Gornutzerako bidean ez da ere, Axeri elkartetik Santelmorako doan bidean ez da ere, eta Hartzuko landetxetik Portomokora. Ordan, pista, hau da, naiz eta hormigonatua dagoen, eta zuk txabola baduzu edo, lehen aipatutakoa perfil hoietako ezaugarri bat betetzen baldin baduzu, baimena izango duzu. Eta baimen hori, ja horretaz hitz egingo dugu, ordenantza onartua dagoenean, bere prozedura aurrera egiten duenean. Beraz, hau da hola orokorrean ordenantza honekin arautu nahi deguna, lehen esan bezala, azken finean nahi deguna da baso eta pistetatikan doazen ibilgailu motordunak arautu. Behin proposamen hau udalbatza honetan onartua denean, 30 egunez jarriko da jendaurrean. Aipatu nahi dugu ere, eta ez dela gure kontu bat, baizik eta Gipuzkoako aldizkari ofizialean zailtasunak izaten ari dire, eta adibidez, lehengo hilabetean onartutako Euskara Saileko diru laguntzak, bihar jarriko dira publiko. Beraz, 30 egun horiek izango dira publiko jartzen dirенetikan, bale? Gusaiatuko gara, baina ez dakigu aldundiak noiz jarriko duen publiko. Beraz, alderdi horretatikan lasaitasuna bai adierazi nahi dugu, edo ez esatea ez dugula publiko egin eta izkutatua daukagula. Ez dugu izkutatua, oso agerian dago, adierazteko dago, baina prozedurak hori gertatzen ari dela. Eta badakigu alegazioak egongo direla, ze aurretiazko kontsulta publikoa egin dugunean, jaso ditugu, proposamenak, elkartu gara, eta badakigu, eta hemendikan ere, jarraitzen ari baldin badira argi esateko, badakigu eiztariak eta arrantzaleekin hitz egingo dugu, negoziatuko dugu, eta topatuko dugula erdibidekoak. Orduan, hori zen, galderari baldin badago. Eskerrik asko, galdera, zalantza, valorazio, Gonzalo? Eskerrik asko, mi esker garoa, ustez argi hitzen genuen batzordean, ustez aktan argi ikusiko da baitare, begi honez ikusten dugu, murriztu behar dela motordunak, ibilgaia motordunak Jaizkibel inguruan, pista asko daude lehertuak, beste daude gehiegi erabiletar, baina, ne ustez denon artean lortuko dugu arautegi apropos bat. Baina, gure boska azten ditu ingo gera komisio moduan, gure ustez egin direlako bilera batzuk, bai auzo baserritarrekin, bai arrantzalekin, bai eiztarilekin, beraiei esan zaie ekarpenak eta proposamenak idazteko, eta bertan arautegi zirriborronetan ez ditugu ikusi. Komisioan bai esan zenun aztertuko ziela, eta hurrengo proposamen orokorrean txertaten saiatuko zaretela. Gure aldetikan ere ekarpen pare bat ekarri genitun, egingo ditugu tokatzen den moduan, eta lan honetan bide lagun izateko prest gaude. Baina gaur egingo gerazten ditu, jakinda proposamen horiek ez diela txertatu, eta txertatzeko voluntade horre azaldu duzu, eta beraz, bide lagun topatuko gaituzu. Mila esker.
Eskerrik asko beste valoraziorik. Josu? Bai, bueno, nik aldetikan, a ber, beti izateetena, ez da, ekartzen zaigu la propuesta pues una semana antes, komisioan dictamena, a ver, yo la verdad es que en esos pocos días no tengo capacidad para analizar demasiado la propuesta. Pero en todo caso, ya lo dijo en la comisión. Yo creo que hay cuestiones que, bueno, pues que efectivamente están en este tema, en el sentido que nosotros vamos a poner unos reglamentos y unas normas, pero esos reglamentos y normas también son derechos y obligaciones. Hay un problema aparte del tema del camino, es el tema de las coberturas. Hay un problema de coberturas. Nosotros vamos a permitir, de alguna forma, vamos a prohibir que haya una serie de cuestiones, pero Jaizkibel, en la parte de atrás, incluso en la parte delantera, el problema es las coberturas. Y ese es un tema que yo me gustaría tratarlo paralelo con este reglamento. Porque es que estamos hablando de derechos y obligaciones, pero claro, derechos sí, pero obligaciones, la gente dice, sí, me parece muy bien, me impones una serie de criterios que me parecen perfectos. De acuerdo, ya sé que no tiene nada que ver, pero hay un problema serio. Serio porque de alguna forma luego, pues bueno, hay unas cuestiones que afectan en casos de emergencia, en casos de situación, incluso a las propias días, a las propias situaciones, permitimos dejar que la día pase, pero no tiene cobertura. Es decir, yo creo que aquí pasa algo, aquí falta algo. Ya lo planteé este tema en su día, incluso la cobertura también nos falta en Muriate. Yo lo planteé, incluso una cantidad que se aprobó un presupuesto de 18.000 y pico de euros, pero que todavía no sé dónde está, que ya lo plantearé luego en la parte final de ruegos y preguntas. Pero bueno, este es un asunto que lo tenemos que tomar muy en serio porque al final la comunicación, pues bueno, no voy a entrar en más porque tampoco quiero hacer dramatismos, porque no es cuestión de hacer esas cuestiones, no me gusta. Aparte de eso, bueno, está el tema de los cierres del golf. Aquí hay un problema y es que estamos hablando de una serie de caminos, pero que todavía ahí están cerrados. Afectan, sí, afectan. Es decir, la parte del sur, lo que es las líneas rojas, el golf, por ejemplo, las coberturas, las entradas, por ejemplo, que hay en Aguiñasasi, pues Aguiñasasi, Arrutela, incluso el Camino Real, que es la parte de arriba, hay unas cadenas cerradas. Bueno, ahí yo sé que hay un contencioso con el golf, hay un contencioso por medio, y que este es un tema que también de alguna forma está ahí. Estamos hablando de una serie de cuestiones, pero que también está ahí. Y eso os lo dejo encima de la mesa. El tema de hablar al final has dicho que bueno, que de alguna forma se va a hablar de alguna forma con la gente interesada, la gente que va a pescar, la gente que va a cazar. Bueno, bien, pero es importante que también en las zonas, por ejemplo, que de alguna forma haya de alguna forma coberturas, pues bueno, pues tengamos ciertas seguridades, haya núcleos de seguridad, en fin, ciertas cuestiones. Y luego está el tema de lo de arriba, lo del tema del parador, de aparcar en el parador 2 días. Yo no dejaría aparcar ahí. Desde mi punto de vista, O sea, es que de alguna forma, si dejamos a la gente aparcar, pues al final pues se convierte en lo que se convierte. Y en 2 días pues hace muchas historias, Y hace poco se nos ha quemado el monte. Es decir, hay cuestiones que de alguna forma yo creo que hay que matizarlas, que algunas son de cierta envergadura, en el cual me parece muy bien que bueno, se va de alguna forma se va a plantear el tema de la licitación, posterior va a haber enmiendas, espero que también haya gente que lo plantee, y nuestro voto en este caso va a ser la abstención. Beste valoraziorik, ez dakit azken... Bai, Garoa? Bai, badazpada inorrez nasteko gehitutako mapan Jaizkibel mendiaz ari gara eta bereziki itsaso aldera ematen duen eremuetaz, hemen golf eta ez da sartzen eta zeke eremuaz ari gara. Eta guri larritzen gaitu ere bai Jaizkibelen dagoen egoera, eta lehen esan dudan bezala jabetza gurea da, baina kontserbazio eta mantentzea aldundiarena eukidegu desgrazia oain dela gutxi ere bai, eta horregatik astelenean aldundiarekin bilduko gara, guk gure etxeko lanak egiten ari garelako,
Orain artean ni jaso dudan angatikan, azkeneko urteetan ez dute beraiei dagozkion lanak egin araudi bat ez genulako herri mailan eta bazekitelako pistak eta zaindu eta mantendu ezkero oraindik eta turistak barrurago sartuko zirela, hori da nik jaso dudan informazioa. Orduan, gu egiten ari gara, ordenantza hau bideratzen ari gara, eta horregatik jakin nahi dugu ere, aldundiak ze plangintza daukan ere Jaizkibelekin, eta hor hitz egingo dugu pendiente dauden gauza guztietaz, bai. Eskerrik asko. Eskerrik asko, ongi iruditzen mazaizue, proposamena bozkatuko dugu, Hondarribiko Barkatu egin dezakete horren inguruan galdera bat. Bai, Goiarre programa nola dago azkeneko urteetan udala eta aldundiarekin, hor konpromiso batzu zeuden, betetzen genituen, diru kopurua batekik, gero galderetan. Galderetan, barkatu. Gaitegira ez bagera murrizten eta gero badagoenean aukera, uste dut, lehen hitz egin dugu, nola izan behar duten udalbatzak eta beste gai batzuk ateratzen dituzute beti, baina bozkatuko dugu eta gero segituan daukagunez erreguta galderen tartea galdetu halko duzu horri buruz. Bosgarren puntura berriz beraz, Hondarribiko Jaizkibelgo pistak eta basobidea kontserbatzeari eta ibilgailu motordunekin ibiltzeari buruzko ordenantzari hasierako onarpenaren aldeko bozkak, aurkakoak, abstentzioak, gehiengoz onartua beraz. 6. puntua, 2025ko 437 zenbakitik 903 zenbakira bitarteko alkate dekretuen berri ematea, ez dakit galderarik badagoen. Berri eman da, beraz. Eta 7. puntua, erregu eta galderak, erregistratu ditu Alderdi Sozialistak idatzi bitartez bere galderak, beraz, Josu, zuri emango dizut. Bueno, mis preguntas van tienen dos apartados, ya que esta mañana y hace poco hemos hablado del tema de los presupuestos y la aplicación del tema presupuestario. Pues venía un poco a cuento en el sentido de que algunos compromisos que de alguna forma se habían cogido por parte del equipo de gobierno, pues quería tener conocimiento de cómo están. Y el primer compromiso era el proyecto ascensor de la calle de Santiago. Es decir, que había una especie de proyecto que le habíamos planteado, que se planteó el tema, se cogió como aceptado. Y quiero saber cómo está el tema. Yo creo que era por el tema de la parte de Claudia, ¿no? En lo que era la zona de la Claudia. Si de alguna forma ese ascensor, si es viable o no, según como lo veis, y si hay algún proyecto. Bai, arratsaldean guztioi. Okerrez banago, galdera honeri erantzun zitzaion ja aurreko udalbatzaren batean, baina berriz ere erantzungo dugu. Egia da begi honez ikusten dugula horre igogailu bat jartzea, izan ere, eskailerak ez dira irisgarriak, eta beraz, hortan ere hobetzen joan beharko gara, baina onartu zen diru partida ez zen nahikoa, azkenean horlako igogailu batek 150.000 eurotik gorako aurrekontua dauka, eta beraz, proiektua bera ere, garestiagoa da, eta etzen iristen jasotako diru kopurarekin. Beraz, aztertu beharko dugu, agian orain, irekitzen zaigu aukera, aztertzeko diru kopuru zabalagoa sartu eta proiektuari eusteko. Bai, egia da hortarako ere, diru partida bat onartu zitzaizuen, kontaktua egin genuen hainbat enpresekin, baina azkenean zigun denbora eman kontratazioa burutzeko, beraz, ez da egin. Agian orain da momentua berez finkatutako hirigunean egiteko asmoa zegoen,
batez ere alde zaharraren inguruan, baina agian orain da momentua hausnartzeko zabaldu beharrote den beste eremu batzuetara. Baina ez zigun kontratazioa egiteko denbora eman. Bai, hor, lanketa oso aurreratuta zegoen, baina azkenean kontu hartzailetzatik iradoki ziguten bidea beste bat izan zitekela egokiagoa kontrataziorako, eta hor zentral de kontrataziones edo Foru Aldundiko kontratazio zentralera atxikitzea eta hortik egitea zela egokiago, hortan hasi ginela Foru Aldundiak 3 lote zitun, eta atxikitu behar ginen lotea desierto geratu da. Eta orduan, orain aztertzen ari gara, ea beste lote batetik lortu ditzazkegun batez ere kabeza loiek. Baina, zuk esaten duzun bezala, brigadatik lana eginda dago, badakigu nun jarri behar diren, eta hortxe, lortzen dugun lortatek atetzea. A ver, el tema del empadronamiento, en alguna ocasión ya lo he comentado. El empadronamiento social. En su momento hubo una moción presentada por Abot Tanit, hace Irurtez y Izan, en el sentido de promover en Hondarribi un empadronamiento social. Y cada vez se está viendo más, que ya no es un tema de que la gente que vive, por ejemplo, en un coche o en una furgoneta o en una chabola, ya no es solamente eso, sino incluso nos estamos encontrando con problemas reales de gente que vive con derecho a cocina en pisos, en alquileres, en pisos normales, que de alguna forma tiene dificultades incluso el tema del empadronamiento. Tiene dificultades. Está habiendo... Sí, tiene dificultades, sí. No. Derecho a cocina me refiero... Gente con derecho a cocina en el sentido que está con una habitación. Solamente está en una habitación, en una casa. Hay problemas reales de empadronamiento. Los hay. Entonces, hay un compromiso por parte en su día de hacer una... el padrón social que hasta ahora conocemos es sobre todo para la gente que de alguna forma estaba en la calle, fundamentalmente es la experiencia que había, y tenían unos sitios determinados para dejar, por ejemplo, yo creo que en Irún tenían pues una especie de cajetilla en la cual se dejaban las cosas, tenían que cumplir unos compromisos en el sentido de aparecer permanentemente en lo que es en los servicios sociales, había un sitio, etcétera, etcétera. Pero ese tema se está agrandando a otros niveles, se está agrandando, no solamente es el personal que está en la calle o en una furgoneta, sino se está agrandando incluso a viviendas. Sí. Entonces, yo lo que digo es, si de alguna forma este tema, pues de alguna forma, ya que en su momento hubo un compromiso, pues se haga el estudio correspondiente, pongamos en marcha esta cuestión y de alguna forma lo regularicemos, lo regulemos, para que en Hondarribi también tengamos esa posibilidad de personas que tienen dificultades para el tema, que viven por aquí, pero que tienen dificultades para el empadronamiento por miles de motivos, pues de alguna forma lo podamos hacer. Esa es un poco la propuesta. Y digo si de alguna forma sobre este tema, en alguna ocasión ya se ha hablado, pero sí, de alguna forma, cuando de alguna forma podemos poner en funcionamiento este tema, nada más. Kaixo Josu, eta guztioi, nik uste dut orain hitz egiten ari zarenaz ez dela padroi soziala, baizik eta etxe bizitza lokairuaren legaren urratze bat, eta igual zure taldari eskatu behar diozu Gasteizen pixka bat hori konpontzea. Ze uste dut hori larriagoa dela padroi soziala, eta atera dizut nahi Arartekoak esaten duena, eta Arartekoak gomendio orokorrean esaten du infratxetan bizi diren pertsonak edo besterik gabe helbide jakinik ez duten errolda izateko jardunbideak burutzeko praktika hon bezala jasotzen duela. Eta hori Hondarribin oraintxe bertan ematen dugu. Gizarte zerbitzutan erroldatu da jendea, egon aurretik alderdi PNV bazegoenean, eta karabanetan eta kotxetan ere errolda soziala eman da. Gaur egun gizarte zerbitzutan erroldatu dago jendean gainera. Orduan nik uste dut
pixka bat hausnarketa beste batetik doan, eta zuk ere askotan aipatu diazu eta ekarri dut ere Irungo adibidea, eta orain ere aipatu duzula, eta Irunen oinarritzat hartzen dute arartekoak gomendatzen diena, eta jartzen dute errolda sozialaren aplikazio eremua, oiz Irunen bizitzea, inolako bizilekurik ez edukitzea, edo azpibizitoki batean bizitzea, txabola, karabana, eta posta helbide bidez identifikatu ezin denean. Eta gainera, gizarte zerbitzen arreta eta dakarren banakako plana onartzea. Jartzen du gainera, ezin da errolda sozial aplikatu, Irunen bizi izatea egiaztatu ezin denean, eta gero bizilekoak etxe bizitzarako ez den etxe bat bada, edoaren kokalekoa posta helbide batez identifikatu badaiteke. Jartzen duen salbuespen bakarra da, pertsonak baldin badaude ahulezi egoera larri batean, eta gizarte langileen txostena da. Orduan, nik uste dut zuk hitz egin duzuna, baina zuait komentatu dugu, baina errolda sozialatik haratago doala, eta berez, errolda sozialaren printzipio nagusia orain Hondarribin aplikatu egiten dugu. Aplikatu egiten dugu. Errolda sozialaren printzipioak Hondarribin aplikatu egiten ditugu. Josu, udaletxe honetan erroldatu egiten ditugu bertan bizi diren, edo esaten duten lekuan bizi diren pertsona oro. Eta hori gaur egun ematen ari da. Y esté en la web del ayuntamiento. No es que se esté haciendo, no, que de alguna forma se está haciendo realmente. Josu, lehen zure galderan egin duzuna eta orain esaten ari zarena gauza ezberdinak dira. Bai. Esan duzuna da gauza bat eta orain eskatzen ari zera araubide bat. Ikusi duzun bezala gobernu hau arauak iaia ari gara planteatzen udalbatza bakoitzean. Egiten ari gara arau pilo bat, eta gutxi gora bera ez dakit, baino gaur martxoan gaude, eta esango nuke ekarri ditugula 2025an bi ordenantza ez banago oker udalbatzara, 2024an ekarri genituen ere zenbait ordenantzak egiteko aukera badago. Baina nik eskertuko nuke, bali maduzu proposamenik, Alderdi Sozialistaren izenean jartzeko mahai gainean araubide proposamen bat. Zeren horretan gabiltza guztiok lanean, ez? Eta eztabaidatuko du udalbatzan, eta bidezkoa baldin bada, eta bozkatzen baldin badugu alde, zeren batzutan badirudi bidezkoak diren gauzak kontra ere bozkatzen direla udalbatza honetan, ateratzen baldin bada onartua izango da, eta baino implikatu eta ekimenez aritu, nik animatzen zaitut, mila esker. A ver, Igor, yo no me vayas por la envolvente y no me vayas por las izquierdas y las derechas. No me vayas por la envolvente. A ver, aquí un equipo de gobierno y yo estoy aquí en la oposición. Y lo que estoy planteando al equipo de gobierno es que de alguna forma exista una normativa, un reglamento, si no es pedir mucho, en el cual eso que está diciendo que está haciendo se ponga en papel, blanco sobre negro, para que podamos hablar si es normal o no, si las coberturas pueden ser estas o pueden ser las otras o las de ahí. A mí, me parece muy bien que hagáis 1 y 2 reglamentos y 3 y 15. Me parece muy bien. Pero simplemente lo que estoy pidiendo es que de alguna forma se reglamente tal y como vosotros lo pedisteis en su momento, el cual estoy de acuerdo. Estoy de acuerdo. Simplemente lo que estoy haciendo es pedir eso. Nada más. Y no me digas a mí, y no me eches la pelota a mí. Te lo estoy diciendo a ti porque tú eres de gobierno. Y tú tienes los técnicos. Y tienes la gente y los conocimientos. Tienes una persona de igualdad. Tienes los mecanismos suficientes para hacerlo. Cuando lo tengas, me lo traes. Y lo que te estoy pidiendo es que lo traigas. Josu, zentratuko naiz agintaldi planean, zeren gobernua dagona agintaldi planeko jarraibideak jarraitzen ditu,
eta agintaldi planean jarrai bide horiek jarraituz, jardungo gara udal gobernu honetatik. Bien. Hurrengo asuntoa. Memoria democrática. Lugar de debate. Yo en el mes de enero presenté una moción sobre el tema de hacer de Guadalupe en lugar de la memoria. Y por parte de Aitzol se me contestó, aparte de otras muchas cosas, que de alguna forma, bueno, que estaba bien y que buscáramos el sitio y el lugar en el cual pudiéramos discutir y hablar de este tema. Me parece muy bien. Pero claro, nos encontramos con la siguiente elevación. Nosotros teníamos una comisión que era Baqueola, en el cual, de alguna forma, pues bueno, pues dejó de existir. Que es donde de alguna forma discutíamos y debatíamos todas estas cuestiones. Y dejó de existir. Y dejó de existir. O sea, no me vienes así, porque es que dejó de existir, porque al final dijimos que de alguna forma aquello, por uno o por otro, pues bueno, una herramienta que ya se había hecho caput. ¿Ya está? Entonces, lo que estoy planteando es que de alguna forma, ¿en qué lugar, en qué sitio? No sé si es en cultura o en no sé dónde, tenemos que de alguna forma debatir las cuestiones que aparezcan sobre el tema de la memoria democrática y la memoria. Esa es la cuestión, porque lo que me estoy temiendo es que así como de alguna forma ha desaparecido la comisión de, pues en este caso, de Baqueola en esta cuestión, pues bueno, también hay otra comisión también, que es Baquetti, me da la sensación de que también va a desaparecer, con la línea que estamos llevando, pero en cualquier caso me voy a centrar en este asunto. Y yo lo que digo es que el equipo de gobierno, quien fuera, me diga, oye, este tema lo vamos a discutir pues en cultura. Por ejemplo, si mañana traemos, por ejemplo, una moción sobre... Claro, estamos en un proceso en el cual, pues bueno, pues igual resulta que tenemos que el tema de la memoria, pues tenemos, es decir, llegará el 31 de octubre y es una fecha importante, pues de alguna forma para hacer pues a un acto en el cual, pues bueno, pues podamos decir, oiga, queremos que tal edificio sea considerado como un lugar de memoria donde arribe. Yo lo planteé el tema del Fuerte de Guadalupe como elemento importante y bueno, lo que quiero es dónde puedo discutir y dónde de alguna forma puedo llegar a acuerdos con el resto de las organizaciones, en este caso con el resto de los partidos políticos, para hacer una propuesta. Entonces, esa es la pregunta, ¿dónde? Mesedez itzaliko duzu, Josu? Bai, memoriako gaiak jorratzeko, eta, bueno, nahastu dituzu gauza asko beti bezala, bazegoen batzorde berezi bat bazegoen, eta batzordeak erabaki zuen ibilbidea amaitzea. Eta ez banago oker, edo niri horrela transmititu zait, ezin zelako aurrera egin batzorde horretan, inondik inorako adostasunik lortzeko aukerarik etzelako ikusten. Eta zu, Josu, zinen batzorde horretako kide, eta zu izan zara batzorde horretan besteak beste, adostasunetara iritsi ez ahal izatearen kide bat. Orduan, batzorde horri amaiera ematea proposatu zenuten. Bueno, zuk aipatzen duzun memoria demokratikoko gaiak nun jorratu daitezken? Ez dakit galdera udalbatzan beran egitea den eraikigarriena. Hau egiten duzu ziurrenik, grabatua gelditzen delako eta ikusteko, baina batzordeetan galdetu ezkero, zen nidakidanez, ez nortasuna batzordean, ez udalkudeak eta batzordean, ez duzu planteatu galdera hau. Eta iruditzen zait, galdera hau, edo gai hau jorratu daitekela nortasuna sendotzeko batzordean. Baina batzordeak burutzen ditugunean, bertan galderak egiteko aukera dago, eta bozeramaile batzordean ere, zalantza eduki ezkero, galderak hauek egiteko aukera dago, asteartean bildu ginen, ez zenuen olako aipamenik egin ere, eta udalbatzan egiten duzu, erantzute dizutnik. Egin dezakezu nortasuna sendotzeko batzordean. Ados? Ados? ¿Puedo replicar?
Bueno, galdera hasi erantzuna eman diot, Ay, ez? oye, hombre, me dices, a ver, o sea, lo que me estás diciendo es, ¿por qué lo planteo aquí? Hombre, porque tengo todo el derecho del mundo a plantearlo. Porque tengo todo el derecho del mundo a plantearlo. A ver, es que no, a ver, me estás poniendo en cuestión que yo puedo plantear esto en un pleno. No, no, yo tengo todo el derecho de plantear este asunto en el pleno. Y tú no me puedes decir que no. O sea, ni me puedes poner en cuestión, porque es que este es el órgano de derecho en el sentido en el cual, es decir, de expresión. Yo aquí planteo, porque a una respuesta que se me dio en su momento en pleno, la respuesta fue en pleno, en enero, y mi pregunta es en pleno, punto. Posible dut nik erreplikatu ere? Lo que quieras. Eskerrik asko, nik nahi dudana esaten dezunean. Josu, berriro esango dizut. Bizikidetza batzordean hitz egin zenuten gaia nondik jarraitu zitekeen. Hitz egin zenuten. Baditugu hainbat espazio elkarrizketakoak hitz egin daitezkenak. Nik ez dizut esan galdera ezin denik egin. Eske jartzen zera haserre bizian hor, ez dakit zer irudikatzen edo ze antzeslan egiten, Josu, jartzen zera hemen zera, ez dizut esan ezin denik egin. Egin dezakezu nahi duzun galdera. Eta nik erantzun bat eman dizut. Eta jazta? Ez? Ba, jazta. Ondo. El tema de ayudas energéticas en lo que se debe... Es decir, me están transmitiendo que hay unos retrasos por el tema de las ayudas energéticas. Y hay una especie de bolo en el sentido de que de alguna forma el reglamento que está aplicando hasta la fecha y que en su momento se aprobó en este pleno sobre el tema de las ayudas energéticas, para el tema de los butanos, de los gases, etcétera, etcétera, se va a dejar de pagar por ese capítulo, me refiero por ese reglamento, y se va a pasar al tema de las ayudas de emergencia social. Eso es lo que de alguna forma me está llegando. Yo no sé si esto es verdad o no es verdad. Bueno, hor bi gauzer irantzungo izut bat, jaso ditugu eskariak eta alik eta azkarren tramitatuko dira, eta bi, eta hau ere lotura zuzena dauka, hasieran esan duzunarekin segatik jaitsi diren partidak, eta arrazoia da, orain diputaziotik eta Eusko Jaurlaritzatik egin diren eta emango diren partidak ez dutelako bateragarri egiten energia laguntzak. Orduan, bideratzen ari direnak gizarte zerbitzutatik da, eskatzeko hau da, Eusko Jaurlaritzako edo diputazioko laguntzak, azkenean ziurta handiagoak direlako, eta hemengoak desegitera joango dira arrazoi horregatik, baina logika da, eta horrek ekarriko duna da ere, 40.000ko partido hori zena, gutxitzea, gutxitu den moduan, ze ez digu, beste organoek ez digute utziko laguntza horiek ematen. Osea, ez dira bateragarriak. De orden ya de seguidas. Me llegó también una queja en el sentido de que hay un edificio que está, en este caso es en Mendelu 28, en el cual es yo que en su momento fue un edificio que lo tiró la Diputación, el Ayuntamiento. Hay unas escaleras que van a Mendelu Berra y la pared de la izquierda pues está en una situación bastante precaria. Y es la entrada 2009 y hasta ahora no se le ha contestado. Y entonces me preguntan si, bueno, de alguna forma, pues esto, pues sí, si hay una contestación o si se va a reparar o no se va a hacer nada o cómo. Bimila TBH. No sé si... Listo, vale. Bai, bueno, 2009 esan nahi du sarrera registroko zenbakia, ez 2009 urtea. Bazpadare ainabardura hori egiten dut. Bai, otsaian sartu zen idatzi hau, eta noski... A priori, kontrafuerte horrek eraikinaren parte bat, eraikinaren parte bada. Beraz, a priori badirudi pribatua dela, baina ikusita horre esku hartze bat egon duzela bere garaian eta bar, arkitektuak ari dira proiektua aztertzen, zoritxarrez udaletxe honetan arkeologia asko egin behar da, iristeko publiko-pribatutasun horretara,
eta askotan hankasartzen dugu, ez daudelako gauzak oso argi. Eta beraz hori, azterketa horretan ari dira, esate dizut, a priori galdetzen baldin badiozu edozein teknikori, esango dizu hori eraikinaren elementua dela, eta beraz pribatua dela, eta haiekin barko luketela esku hartzea. Baina, erantzuna eman baino lehen, aztertzen ari dira proiektua ikusteko benetan horrela dela. Al alcance, pregunto varias veces, pero ahí está. Ahí está. Bai, ahí está, esan dizut behin baino gehiagotan nik ere, hori partzela pribatu dela eta beraz udala ezin dela sartu nahi duen moduan, baina esango dizut ere, hor zeuden hondakin urbanoen 70% gutxi gora bera erretiratu dela ja, eta hori eman baldin bada izan dela eta bide batez eskerrak eman dizkiet, udaleko teknikari eta udaltzaingoaren lanari esker, ze sinistu dazu, pelmada handia ematen ari direla, eta hori esker, hori, 70% erretiratu dela dagoeneko. No reza en las preguntas. A final de mes tenemos mareas. ¿Qué plan de prevención tenemos? Didazuneri edo ura agentziari edo zeineri galdetzen diozu? Udaletxeak badakizu jozu, sakoak jartzeaz gain, ez baldin badigute onartzen sartu genuen proposamena, eskuak lotuta ditugula. Beraz, lagunduko diguzu mesedez ea kasu egiten diguten bengoz, eta ea ebazten duten denok ezagutzen dezuten motaren proiektua eta esklusen proiektua ea onartzen diguten? Mesedez. Ze bestela, baita egon bidatzen zaituztet, sakoak jartzera, Ez dago beste galderarik erregistratuta, baina ez dakit galderarik egin nahi den. Bai? Bai, gure aldetik galdera batzuk. Aurreko plenoan galdera zehatz bat egin genuen, ez genuen erregistratu, ez genuen idatziz aurkeztu, baina ez dakit reglamentuak baimentzen digun galderak egitera, badakit ez dugula zergatik plenoan bertan erantzuna jaso behar, baina uste dut ez dakit reglamentuak zer esaten duen udalbatzan egiten diren galderei buruz. Nik behar bada, galdera berriro errepikatuko dut eta zehatz mehatz horrela esaten zuen. Abotxanitzek egindako komunikazio publikoan esaten zen montainenean 25 etxe bizitza gutxi gora bera, bai eta 5 milioi eurotik gorako konpentsazioa jasoko zuela udalak. Eta galdetzen nuen, hau horrela zen, ala ez. Ez dugu galdera honi ez dugu erantzuni jaso, ez dakite nola erregistratu behar dugun, honen erantzun zehatza eta garbia izateko. Uste dut galdera horreri oheren erantzungo diona idazkari jauna izango dela, ez? Prozedurari buruzkoa. Osea, galderei erantzuna. Pues bai, printzipioz obligazio esan eten, bai. Dakit espedienteak ikusteko eskubidea dezuen bezala, eta baina horrela zehaztuta reglamentoan ez dago ezerrez. Bale, guk galderak egiteko eskubidea badaukagu, baina erantzuna jasotzeko ere bai, nola bermatzen da eskubide hori. Ez dakite ondo azaltzen ari naizen. Erantzunez hau ez da test bat bai edo ez. Esanet, ez dakit begiratu inbarko nuke. Bueno, barkatu gorka. Vale. Bueno, barkatu, nik berriro galdera luzatu egiten dut, eta hortxe gelditzen da. Erantzuna saiatzen gera ematen, EAJak beti egiten du Hondarribiko udalean, ez besteetan, baina Hondarribiko udalean EAJaren udaltaldeak egiten duena da, beti eta naiz eta nik beti eskatzen dudan idatziz aurrez bidaltzea erantzun egoki bat eman alizateko egiten duena da zuek idatzita ekarri, irakurri egin duzu, eta lehen esan duzu gainera irakurri egintzen dutela galdera, baina bueno. Agotxan ditzen webgunea irakurtzen ari naiz. Irakurri egiten duzu, gobernu taldeari zuzentzen ari zara, eta beste gauza da udal talde bati edo alderdi politiko bati, nik
ez dakit, uste dut posible dugula denak esan, alderdi politikoek idazte dutena beraien sare sozialetan, Maria zuk idakizu zuek idazten dituzutenak, eta ni kasu hontan gobernu talde, alkate bezala eta gobernu taldeko kide bezala, eskatuko nioke ez ditxuri Montaineneako hitzarmenaren inguruan, ez dakit bertxotan bezala improvisazioz edo ez dakit erantzuteko aukera daukazun Maria Serrano zinegotziak daukan zalantza horri. Bai, noski. Bueno, nik ez dakit, uste dut nahiko argi dagoela konpentsazioan jasoko dugun eraikinaren balioa dela 5 milioitakoa. Itxoin, baina eske orain nire txanda da, ez? Uste dut, noski. Ba, egia da, azken egun hauetan esaten zenutela, ba hori, ez da, mezua zela engainosoa, edo ez dakit, bueno, nik ez dakite, agian batzutan nola begiratzen diren gauzak, hau da, aurre disposizio bat egoten dela gauzak gaizki ulertzeko edo ondo ulertzeko. Baina ni bainago pixka bat harrituta egin dezuten beste afirmazio batekin, ez? Hemen azkeneko, ez dakit ja, noiz egin dezuten, baina bueno, esaten dezute Montaineneako ambitoari dagokionez, etxebizitza publiko gutxiago Hondarribian eta etxebizitza pribatu gehiago Montainenean. Hombre, ba, hauei dela engainosoa, Maria. Oso, bai, ze ari zarete hartzen bakarrik Montaineneako eremua, eta, klaro, eske, hasiko naiz Basakotik, bale? Orduan, Basako badakizute emergentzia habitazional baten aurrean, dagoela Hondarribi, hori esplikatu dizuegu, eta erabaki hori edo horren aurrean erabaki dugula lehenengo, osea, gauden fasetik aurrera egitea, hau da, lehendabiziko onarpenetik aurrera egitea. Horrek, esplikatu dizuegu ere bai, ez digula uzten aldaketa sustantzialak egiten. Eta etxe bizitzako puruak desagertzea, ba, aldaketa sustantzial bat da. Vale. Basakoko eremuak kontestazio sozial ikaragarria eduki du, kontra. Gainera, Luisi izugarri bat eduki dugu eta Magala ez da egonkorra, eta gainera mugikortasun arazo larriak sortzen ditu, beraz, Basako desagertzen da. Baina, esaten dudan bezala, etxe bizitza horiek ezin dira desagertu. Beraz, zer egiten dugu? Ba, etxe bizitza horiek redistribuitzen ditugu beste eremutan. Bueno, pues hemen lehenengo olako informazio engainosoa. Montainenearen eraikigarritasuna igotzen da guztiarena, eremu guztiarena, eraikigarritasuna igotzen da, bale? Eta egiten dugun beste gauza bat da, planean zuzendu, zuek idatzita utzi zenuten horretan, jasota zegon hirilur finkatu gabea bezala. Bueno, ba hori ere zuzendu egin dugu eta jarri dugu lur urbanizagarri bezala. Egia da, zuek VPOa, 175, barkatu, portzentai horietan jaso zenutela, baina zeuden ere beste zuzkidura batzuk karga handiagoak zituztenak lur urbanizagarri bezala definituak izango balira. Eta horrela egin dugu. Beraz, eremuko eraikigarritasuna igotzen duzunean, portzentaiak igo egiten dira. Esan nahi dut, etxe bizitza publiko gehiago, osea, berdina mantentzen da Hondarribian, eta etxe bizitzako pura igotzen balin bada, Montainenean igotzen dira baita ere publikoak. De hecho, igo diren bakarrak publikoak izan dira. Ze jaso genuen dokumentuan, zeuden 0 unidades de vivienda pública, eta orain daude, segurazki 25. Bueno, baina ez dakigu zenbat izango diren, dakiguna da 2500 metro karratu zabai izango direla. Beraz, iruditzen zait, etxe bizitza publiko gutxiago Hondarribian eta etxe bizitza pribatu gehiago Montainenean, ba, hau bai dela engainosoa. Ze, gainera, esan bezala, konpentsazio moduan jasotzen dugu eraikina. Zergatik, ez delako betetzen VPOaren estandarra eremuan bertan. Bai, baina eske konpentsazioak bi norabide ditu. Alde batetik da, sustatzaileak egin behar duena monetarioki, ez duela monetarioki egiten, baizik eta eraikinean ematen digula, eta gero udalaren ardura hor betetzen ez den VPO estandar hori beste norabait eramango duela. Eta hori egin dugu, beraz, ez da etxe bizitza publiko gutxiago Hondarribian. Da, beste nonbait egongo dela hor falta den etxe bizitza publikoa. Bai?
informazioa, predisposizioa daukagula, informazioa modu batean edo bestean ulertzeko, guk esan nahi duguna da, jaso behar diren 5 milioitik gorako kopuru horrekin, seguraski 25 etxe bizitza baino gehiago egin daitezkela konkurso publiko batekin beste eremu batean. Hori da esan nahi genuena, orduan denak nola kontestualizatzen dugun, nik hau ere kontestu batean jarri nahi nuen. Bai, bueno, hori da, eskerrik asko Igor, presako zenbakiak hor ditugu. Osea, behiratu itzazkezue, ea zeineri aterako zaion hobeto operazioa. Eta gero gainera, zuen zer ulertu behar dut esaten dezutenean hau. Askoz ere hobeto zela horrez egitea etxe bizitza publikoa, diru hori jasotzea, gero tudelenea botikan, erosi behar izatea lur hori, gero plan partzial bat egin behar izatea, gero plan hori onartzea, eta agian ikusiko genituzke lehenengo etxe bizitza publikoak 10 urtetan, quizás, igual bai. Orain egiten duguna da plana onartu bezain pronto, baditugu minimo 25 etxe bizitza publiko. Eta segurazki, askoz ere, modu errentagarriagoan, esaten dizuet, presako zenbakiak hor dituzue egin konparaketa. Beste galdera bat egin dezaket? Aurrera? Oso ondo. Jaizkibel etorbidean obrak egin dira azkeneko hilabetetan, badakit ez dituela udalak egin, txingudiko zerbitzuak egin dituela, baina hainbat erabiltzaileen aldetik eta bizilagunen aldetik jaso ditugu kexak, ez delako oso egoki gelditu, partxeo asko gelditu direlako errepidean, ez dakit udal hori horrela geldituko den, edo udalak badaukan asmoa edo txingudiri eskatzeko hori hobeto gelditzea, edo ez dakit horrela geldituko den definitiboia. Zuk esan duzun bezala, Maria, proiektu hori txingudiko zerbitzutatik egin da, amaitu gabeko proiektua da, eta hemen bagaude hainbat kontseilari txingudiko zerbitzutan, atzo bertan eduki genuen bilera, eta neri ez diate helarazi kexa edo ezin egon hori, zue iritsi eta harritzen zaidana da, atzo nola zuen alderdiko ordezkariak txingudiko zerbitzuko administrazio kontseiluan planteatu ere ez zuen egin galdera, eta nik konpromiso hartzen dut txingudiko zerbitzuko zuzendaritzari galdetzeko ia horrela geldituko den, eta ondoren e-mail bat idazten badiazu galderarekin erantzungo zaitut, jakinda nolakoa den proiektua zehatz-mehatz izan ere, proiektu hori estrategikoa da, Hondarribirentzat, bakizuten bezala, ur hornidura bermatuko du hirigunean, eta inbertsio potente bat egiten ari dira, eta lanean jarraitzen dute gaur egun oraindik. Orain, noiz eta nola iritsiko den amaiera, ezin dizut esan momentu horretan aurretik galdetu gabe. Eskerrik asko. Eta azkenekoa, kultura zinegotziari galdera bat egineko nioke, azkenekoan galdetu genuen, Madalen eskaileretan ireki den kultura lokala, dela eta jaso dugu eta prentxan eta ikusi dugu bihar inaugurazioa izango dela. Aurrekoan esan genuen, badaude lokal gehiago herrian zehar utzik daudenak eta uste dugunak irisgarritasun aldetik aukera hobeagoak izan daitezkenak. Azkenean bihar gurpil aurki batean norbaitek joan nahi badu biharko inaugurazioa ezingo da joan, ezin da ondo iritsi. Orduan, ez dakit zalantza hori daukagu, zergatik lokal hori aukeratu den horrelako ekimen polit bat aurrera ateratzeko, ze ekimenarekin ados gaude, sortzaileak, artistak babestu behar dira eta bultzatu ere bai noski. Eta gero ikusi dugu ere bai urtero pertsona bat izango dela proiektuaren ez dakit gidatzailea edo ez dakit pixka bat gidatuko duenak nola erabakitzen da prozesu hau, eta pertsona bat edo bestea izatea eta nola gauzatu den besterik ez. Bai, txaldean. Bai, horri dagokionez aurrekoan hitz egin genuen ere bai, aurreko udal batzan, handerrek eintzun galdera, eta aipatu genuen. Izan daitekela nolabaiteko gabezietako bat irisgarritasunaren ikuspegia, eta posten hau, egia zaten behizut, daukazuten ikuspegi sensibilidadea,
eta bere gila den gainontzeko lanketetan, herri mailan irisgarritasunaren ikuspegia lantzen ari garen hortan, denok elkarrekin goazen eta sensibilidade horrekin jokatzen dugun eta laguntzen dugun, ez, lanketa konplexuagoetan. Honi dagokionez, ikusi genuen lekua eta esan bezala, irisgarritasun aldetikan bere mugak baditu ere, nahi genuen modu pilotoan edo, proba pilotoan esan badaitek ere bai, frogatu. Batetikan auzoari bertan ere, jakina da portuan badauzkagula kultura instalazioak izan itxasetxe auditoriuma, bestelako jardun batzuk betetzen ditula. Baina pixkat gure filosofiari jarraituz ere bai, nahi genuen pixkat auzoa indartu, horka hartzen gaitu Madalen karrika, Madalen auzoan, eta nolabaiteko balio erantsia ere ematen genion ondare ikuspegitik ere bai, lokal horren erabilera izatea, garai bateko ondare ikuspegitik, Madalenaren eliza izan zen hori, gaur egun zutabe originala mantentzen ditu, eta bere erakargarritasun horrek ere bai, atentzioa ditu zigun, eta hori izan da gure apostua. Izan ditzazken aldeko edo eta pixkat, eskaziekin, ikusiko dugu. Jarduera berare jarraitzeko ere bai, bere muga ditu, 40 metroko lokal bat da, eta segurazki olako jarduera bat egiteko beharko dugu aurrerantzean bestelako instalazio batzuk, handiagoa, gehiago eta bar. Esan bezala, gure filosofia hori da. Ez gara jungo handitik txikira, jungo gara txikitik handira, eta hori da adibide bat. Bihar irekiera emango diogu, eta esan bezala ez da izango ez dara erakusketa gela arrunt bat, baizik eta jarduerarako lanketarako gela bat, gune bat izango da. Jakin badakigu, herrian daukagun potentzialtasuna sortzaile eta artistari dagokionez, eta lanketa handia egin baldin bada urte askotan zehar bai hemen, ikusten dugu utzunea badaudela, eta gure erronketako bada herriko sortzailei babesa eta aukerak ematea, ez? Hori da ibilbidea. Orain martxan jarriko dugu, aurtengo urtean, eta asmoa da, urtetik urtera, esan bezala, urrengo urtean, aurkezten diren, sortzaileen beka irabazdunak edo bertan jartzeko aukera izatea, eta urterako programazio edo proiektu horiek eramateko, asmoa daukagu, kultura sailetikan, oinarri batzuk atera, oinarri batzuk onartu, eta oinarri horien pean, urtetik urtera, nolabait, lokal horren kudaketa ardura doingo duenari, bideratu lokala, ez? Gonbidatu zaudete, herritar guztiok, bihar 7 bertaratzea, eta zuen aportazioak egitera. Eskerrik asko. Beste galderari bada? Bai, mesedez. Hasi gera pleno esanez, idazkari jaunak irakurri digu, reglamentua, nola jokatu behar dugun, ni aurreko puntuan, hitz egin nahi nuke, ulertzen dudalako, bozketa baino lehen, hitz egin dezakegula. Eta ezin izan dut jarraitu, gai berdinarekin. Garoak esan du gauza bat mantenuaren inguruan, eta niri momentu hortan bururatu zait Goiarre programa, eta horren arira galdetu nahi nuen. Baina, gaur aukera dago horren galdetzeko. Izango balitz, beste gaiaren inguruan ulertuko nuke zure aldetikan, arreta deitzea esateko, ez nagola gaiari heltzen, batzutan esaten duzun bezala, baina etzen horrela. Zuzenean, igual ez dakizu zer den Goiarre programa, Igor, gerta daiteke. Ez duzu, bai, entzun duzu. Nik galdetu nahi dut, entzun diodalako garoari mantenuaren inguruan, eta 2021an okerez banaiz, eta 2022an, 2023an, bazegon Goiarre programa hori, badago diputazioarekin batera. Dagokio aldundiari kudeaketa eta mantenua, binon udalok hartzen genuen kopuru bat horretarako. Urtetan zenbait bilera jartzen egiten genituen, eta hori igual gaizki ulertu garoari pixka mantenuarena, eta horren arira udalak jarraitzen duen programa horrekin, edo beste modu batean egiten den. Nik uste dut jaizki berazkenek urte eta mantenuaren aletikan lan hona egin dela, eta orain ez duteko esten hain gaizki dagoenik, nik hori ez dut esango. Binon, programa horren inguran, ziurazki jakingo duzue nola egiten den, baina lehen bazegon hitzarmen bat, edo zuzenean lan batzuk udalak kontratatu edo, eta ulertu dut, edo iruditu zait, azkeneko urtetan edo ez dela manten hori egiten, eta horren inguruan. Eskerrik asko. Bai,
Eskerrik asko zuri, Kalixa. Arazoak daude, izan ere ez dago hitzarmenik, ez dago inolako enkomiendarik, ez eskaririk, eta udalak egiten zuna zen foru funtsera diru bat jarri, eta orduan foru aldundiko etorlurre enpresak hartzen zuen bere gain kudeaketari. Zer gertatzen da, 2022ko lanak zuritzen hasi zirenean, 23an ja, hemengo kontu hartzaileak esan zula honeaino iritsi ginela. Ze hori ez zegoela zuritzerik, eta ez zegoela inolako, esaten dizut, ez zegoen eskaririk, ez zegoen enkomiendarik, ez zegoen hitzarmenik, zerren baitan egiten ziren lan horiek. Eta hor, berta ez ziren ordaindu, faktura horiek ez ziren ordaindu, eta hortik aurrera gatazka bat sortu zaigu. Hainbat bilera egin ditugu foru aldundiarekin, eta hemen idazkari jaunak borondate honez egindako hitzarmen proposamen bat helarazi genien, ez bai dugu ulertzen nola den posible foru aldundi batek hitzarmen bat sinatu nahi ez izatea, baina ez du nahi hitzarmen hori sinatu. Eta zer egin dugu orain arte? Udalak hartu ditu bere gain lan horiek. Noski, gaitasun gutxiagorekin, etorlurrek egiten zitunean, baino gaitasun gutxiagorekin, baino jarraitu dugu lanean, jarraitu dugu abeltzainekin biltzen, jarraitu dugu lehenesten zeintzuk diren beharrezkoak, baino denok gaude desiatzen mesedez foru aldundiak sinatu desala hitzarmen hori, eta teknikoki aldeko txostenak edukitzea. Eta, de hecho, asteleneko bileran ere, gai hori jorratu nahi dugu. Beraz, zuen eskutik laguntzerik baduzue, zuek anibiltzen zaretela, eskertuak. Beste galderarik, sortziak eta barkatu. Egin diten Mariak eta udalbatza nolanik reglamentua irakurtzen, topatu reglamentuan galderen inguruan jartzen duen irizpidea eta irakurringo dizuet eta hau udalbatza horrela bukatzeko espero dut ez ohitura izatea, baina, bueno, esaten du, 97. artikuluan, las preguntas planteadas oralmente en el transcurso de una sesión serán generalmente contestadas por su destinatario en la sesión siguiente sin perjuicio de que el preguntado quiera darle respuesta inmediata. Las preguntas formuladas por escrito serán contestadas por su destinatario en la sesión siguiente sin perjuicio de que el preguntado quiera darle respuesta inmediata. Las preguntas formuladas por escrito con 24 horas de antelación serán contestadas ordinariamente en la sesión o por causa debidamente motivada en la siguiente. Vale. Beraz, hori argituta, uste dut garbi dagoela baita ere galderak egiterakoan, horla aurrez egiten ez direnak urrengo saiorako gelditzen direnak, bueno, ni nahiagoko nuke, 24 ordu lehenagotik jakinarazita galdera egiten denean bertan erantzutea. Uste dut egokiagoa dela, utzi behar izatea, baina urrengo hilabete baterako saiorako galderei erantzutea, baina saiatuko gera erantzuten aldugun guztietan, eta bukatzeko Kalitxari erantzuteko baitare nola ordenantza jaizkibeleko ibilbideen eta bideen ordenantzari buruz hitz egiten ari ginena eta Goiarre programari buruzko informazioa etzetozen bat, eta horregatik eskatu dudana izan da gaitegian zeon gaiari heldu, eta ondoren nahi izan ezkero beste gai bati lotutako galdera erantzungo zela. Mi esker guztioi, eta 8 eta 4 pasatxo diren honetan amaitutzat emango dugu martxoko osoko bilkura.